Bueno, iseritzen jungo geha pixkanaka. Orain bai. Abenduko ohiko udal batzarrari hasiera emango diogu. Gaur ere Bildosora jauna ez da gure artean egongo, gaixorik dagoelako. Espero dugu lehenbailen sendatzea. Beno ba, 177 puntuarekin hasiko gara. Aurreko bilkurako akta onartzeko proposamena 2024ko azaroaren 28an. Norbaiteke hitza. Ez, beraz onartua geratuko litzateke, eta honez beste 178. Puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena 45-80 beste azpiegitura batzuk programaren hainbat inbertsio finantziatzeko. Batzordaren proposamena da, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea, zenbakia 2026, guztira 760.000 eurokoa. Eta dago partida hori lotuta, beste azpiegitura batzuk. Eta dirua ataratzen da dirizentzako gerakinetatik. Hori arte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko, egun guztioi. Puntu horretan, atzo aurrekontuen plenoan egon ginen, eta bertan diru laguntza hauek azalduak izan ziren erabat. Ederaen, dakigu moduan, 2025 aurrekontuak onartzeko akordioan aurreikusten dira. Eta zehatz, 710.000 euro bidezabalen, lehenengo eta bigarren arrapalak guztiz barritzeko, hau da, beko partekoak, eta 150.000 euro ereagako igogailua barritzeko. Eskerrik asko. Benito jauna. Bien, buenos días a todos y a todas. Egun on guztioi eta eskerrik asko alkate Andrea. Vamos a votar a favor de este crédito. Kreditu gehigarri honen alde bozkatuko dugu. Izan ere, getxostar bezala, ondo dakigu, premiazkoa dela, Renovar estos elementos fundamentales. berebiziko elementu hauek berritzea. Pertsonen irisgarritasuna bermatzeko udalerriko puntu garrantzitsu batzuetara. Bereziki hori garrantzitsua da Bidezabaleko arrapaletan. Askotan, arrapala horiek balio dute osasun zentrora heltzeko Bidezabalgo osasun zentrora malda saiestuz. Eta funtzionatzen ez dutenean arrapala horiek, maiz esan dugun bezala osoko bilkura aretonetan edo batzordeetan, pertsona askok autobus hartu behar dute eta batzuetan igogailua ere erabili behar dute metrokoa malda saiesteko eta horrela osasun zentrora heldu ahal izateko. Baina atzo esan genuen bezala, aurrekontuen eztabaida osoko bilkuran esan genuen bezala, guretzat ez da zintzoa. Izan ere, hauze mantentze lana da eta existitzen diren elementuen mantentzea eta berrikuntza besterik ez dira. Eta ez dugu uste zintzoa denik aurrekontu akordioetan jaso behar izatea, baldin eta gero kreditu gehigarriak egingo badira indarreko ekitaldian, baina noski hori guztia apaindu duzue prentsa bar desberdinekin. Hortaz, zer eskatzen diogu udal gobernuari? Udal gobernuari artifizio gutxiago eskatzen dizkiogu eta dedikazio handiagoa eskatzen diogu udal gobernuari ohikotasunez mantentzeko elementu hauek, arrapalak hain zuzen ere. Eztabaidatu izan dugun bezala, ikusten dugu, plegu berriak ezarri direla mantentze lan hauek egiteko, eta plegu horietan ez dago aldaketarik. Plegu horiek lehen ez zuten erantzun zehatzik ematen edo egokirik ematen, eta atera dituzte elementu berberekin. Orain plegu horiek eta ez da raroa ikustea enpresa berberak lortu dituela plegu horiek. Beraz, ezin ditugu emaitza desberdinak espero gauza bera egiten badugu. Eta horregatik esfortzu desberdina egin behar da, bai arrapalak berritzeko, bai
beste elementu batzuk ezartzeko eta mantentzen lanen pleguek erantzuteko epe hobeak jaso beharko lituzkete, edo beste baldintza batzuk azken finean berriro ere ez errepikatzeko azken urteotan ikusi ditugun egoerak. Etengabe egon direlako matxurak arrapaletan edo igogailuan eta oso konponketa lan geldoak egin direlako. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza? González jauna. Rodríguez jauna. Egun honegia datzo honen inguruan behitzen genuela, baina gaur era bereizi batean etortzen danez, gauza batzu berriro errepikatu beharko dira. Guk ere, batzordean babesa eman genion eta oraingoan babesa emango diogu ere, baina urtarrian emango genioke babesa hau etorriko izan balitz 2022ko urtarrian. Ta zergaitik, gure ustez arrapala mekanikoen egoera ez dela berria, sare sozialetan txiste eta memez beteta gaude honen inguruan, eta aspaldi egin behar ziren gauza batzuk direlako. Orduan, ez da kontu bat nahi politiko edo ez, da beharrezko zerbait. Eta atzo esan genuen bezala gure ustez horrelako inbertsioak edo konponketa inbertsioak edo mugikortasunarako beharrezkoak diren elementuen konponketa litzateke egon behar interes politikoen menpe, egon beharko litzateke beharren menpe, osea, apurtzen dinean konpontzen dira, eta horretarako lortzen dira beharrezko laguntzak bere momentuan, eta ez dut uste honelako kreditu gehigarri batean, urtarrian etorri izan balitz, inolako arazorik izango lukenik gobernu taldeak babesa jasotzeko, oraingo egoeran jasotzen duen babesa ikusita. Eta oso triste iruditzen zaigu, hau orain heltzea eta nola heltzen den ikustea. Egia da batzordean esan zenigula, ogasun zinegotzeak esan zigula, orain zetorrela ikusi barzelako diru zaintza gerakinean aber dirurik zegoen, eta bere momentuan esan genuen eta atzo ere bai, no es un razonamiento creíble. Ez da argudio sinesgarria guretzat, ez da sinesgarria guretzat, zergatik? Elementu hori, mugikortasun elementu giltzarria delako eta azpiegituren parte delako eta konpondu behar delako matxuratzen denean. Ez da akordioen edo interes politikoen menpekoa matxuratzen da eta konpondu behar da. Eta matxurek edo konponketek dirua behar dute. Eta esatea diru zaintzan soberakina zegoen aztertu behar zutela, 2023ko aurrekontuan 23 milioi aurreztu zirela esan zuen, baina 27 milioi eta erdi aurreztu ziren 23ko aurrekontutik, eta soberakina 51 milioi eurokoa da, eta 58 milioi ez daude ukituta gastuekin, baina hori gutxi balitz. Zorpetze gaitasuna 6 milioi eurokoa zen, eta kreditu gehigarriak ez dira heltzen milioi bat eurora, beraz, aukera zegoen lehenago egoteko, eta hori egin behar zen. Beraz, guretzat ez da modua gauzak egiteko, gauzak ona ekartzeko, ez da modua gure ustez mantentze inbertsioak edo ordezkapen inbertsioak egiteko eta beharrezkoa denez, babestuko dugu, alde bozkatuko dugu, baina esan behar dugu, berandu datorrela esan bezala. Eskerrik asko. Andrade jauna. Gracias, González. Buenos días a todos y a todas. Egun on guztioi eta eskerrik asko alkate andereari. Bilduri eta Elkarrekin Podemosi, eskerrak eman nahi dizkiet gure emendakinetako bat onartzeagatik. 35 proposamen egin ditugu eta horietako bat onartu dute horrela. Urte honetan ikusiko dugu Bilduk eta Elkarrekin Podemosek onartuko dituztela gure emendakinetako asko. Eta horregatik esan nizuen atzo, zuen bozka abstentzioa izan behar zela. Azkenengo batzordeko datuak ditut. Horretan, Bilduk 17 emendakinetatik 4 soilik bota zien eseskoa eta Elkarrekin Podemosen egoera antzekoa izan zen. Eta gure emendakinak sartu ziren aurrekontuan, beraz, ikusten da Alderdi Popularraren proposamenak direla herritarrek eskatzen dituztenak, beharrezkoak dira, denbora luze zeramaten egin gabe. Eta memetan eta kesetan esaten zen bezala, arrapalen inguruan, hori ala izan da luzaroan, eta nik uste dut, gu izan garela bakarrak arrapalen inguruko emendakinak aurkeztu ditugunak, eta nik uste dut, diru hau garrantzitsua dela, eta kopuru handia denez, garrantzitsua dela horren inguruan eztabaidatzea. Guk eskari hori jaso genuen, eta osoko bilkuraren
areto honetara ekarri genuen, lan bilerara ekarri genuen eta emendakin bat aurkeztu genuen, eta soberakinak gauza askotara bidera daiteke. Pues has tenido las rampas un poco abandonadas. Gobernatzen duen taldeak abandonatu ditu arrapalak eta behingoz alderdi popularrari esker erabaki du muga bat jartzea matxurei eta behingoz konpontzea. Eta espero dugu, konpontzea arrapalak Bidezabalen. Iaz, Bidezabaleko goikoak konpondu genituen eta urten egingo dugu gauza bera Bidezabalen, Salzidun eta beste leku batzuetan, eta horrela arrapalak hobetuko dira. Gogorarazi nahi dut, proposatu dugula, estaltzea Bidezabaleko tarte bat, pilotu proba bat egiteko, ikusteko matxurak murrizten diren estalita badaude, eta gainera proposatu dugu proiektu bat egitea arrapalak handitzen jarraitzeko, kasu honetan Foru kalean. Izan ere, uste dugu gure herritarren mugikortasuna bere bizikoa dela. Esan bezala, diru zaintzako soberakina horretara edo beste gauza batzuetara bidera daiteke, eta erabaki dugu dirua horretara bideratzea gobernu taldearekin batera. Gobernu taldea sentibera izan da, gai horren aurrean, eta hasi gara aurrekontu akordioa betetzen. Honekin, eta nik uste dut hori ona dela Getxorentzat, eta laster ikusiko dugu onuragarria dela gure udalerriarentzat. Mi esker. Eskerrik asko. Muchas. Pozio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egun on guztioi. Bueno, yo creo que nos tenemos que centrar... Nik uste dut zentratu behar garela parte garrantzitsuan. Eta garrantzitsuena da, finantzazioa lortuko dugula, eta kreditu gehigarri hau edukiko dugu. Horrekin, harinduko dugu kontratazioa Bidezabaleko arrapalak konpontzeko, eta horrela, erabat berrituko ditugu Bidezabaleko 4 arrapalak. Maiz, arazoak izan ditugu arrapala horiekin, baina gogorarazi behar da, arrapala horiek bide publikoan daudela, duela 15 urte, funtzionamenduan egon dira eta herritarrei zerbitzua eman diote 15 urte. Egia da, batzuetan mantentze lanaren bidez, ezin izan dela ondo eman zerbitzua, baina hau gertatzen da autoekin bezala, naiz eta mantentze lanak egin batzuetan erabat berritu behar dira, autoak eta arrapalak, eta hori gertatzen da orain. Prestatuta daude eta funtzionamenduan daude, horniduraren zain gaude, 3. eta 4. arrapalen zain gaude, eta bultzada honekin lortuko dugu Bidezabaleko 1. eta 2. arrapalak mantentzea, eta hurrengo urtera begira, ziur eski hurrengo urteko erdialderako ondo funtzionatuko dute arrapalek eta zerbitzu ona emango dute bertako arrapalek Getxostar guztiei. Kreditu gehigarria gaitzen da Ereagako igogailuak konpontzeko, eta detektatuta eta idatzita ditugu pleguak eta finantzazio honekin ahalik eta lasterren aterako dugu hori lizitatzeko, eta Ereagako igogailua 100% egon dadin zerbitzuan. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, hau batez onartua geratzen da. Eta honez beste, 179. puntura pasatuko ginateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena gizarte kohesioaren arloari lotutako erakundeen hitzarmenen finantziaketa handitzeko diru laguntza izendunak emateko. Batzordearen proposamena, hau da, honestea, gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 27.024 eta zenbatekoa dira 122.000 euro. Eta bertan agertzen dire ze partietara lotuta dagoen. Uriarte jauna. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, atzoko plenoan beha diru laguntza hauek azalduak izan ziren, dena den gizartekoseko zinegotziak bere txantan nik baina asko sobetu azalduko dauz, berari dagokilako kudaketa hau, baina aitatuko ditut zeintzu izango iran, Guruz Gorria 1.000 euro, Argia Fundazioa 5.000 euro, eta Zarekide Elkartea 17.000 euro gehiago bere hitzarmenean. Eskerrik asko. Zeinek. Benito, jauna, ez? Norbaitek hitza? Díaz Andrea. Eskerrik asko, ben hori. Bueno, ya se explicó en la comisión informativa. Informazio batzordean azaldu zen. Baina kreditu gehigarri honek eragingo du finantzatu ahal izatea soberakin bat. Aurreko hitzarmenetan finantzatutakotik harago joate ahalbidetuko du honek. Eta Gurutze Gorriaren kasuan, helburua da arreta ematea programa desberdinei. Programa hori garatzen dituzte gure udalerrian eta programak finkatuta daude. Funtzean, familiei ematen zaie arreta. 518 familiekin eskuartzen du Gurutze Gorriak gaur egun. Arlo nagusietako bat,
elikagai soberakinen banaketarekin dago lotuta, beste babes batzu ez gain, orain orekarekin lan egiten du, eta kudeaketa akordio bat egin du eskualdeko supermerkatuen soberakinak kudeatzeko volumen handia da, eta Guritze Gorriak banaketa hori egiten du, soberakinak banatzen ditu, elikagai soberakinak. Horrez gain, adinekoei ematen die arreta bakardadea ekiditeko eta Voces en Red programa abiarazten du. Hala, 20 erabiltzaileekin lan egiten du, besteak beste, eta volumena handia da, hau da, voluntario askok lan egiten dute hori kudeatzeko, eta horrez gain, adinekoekin jarraituz, tailerrak ematen dituzte, zahartze aktiboa lantzeko, eta astero ematen dituzte tailerrak telefono adimenduna erabiltzeko, osasunari buruzko hitzaldiak emanez, insomnioari aurre egiteko, idazketa lantzeko, irakurketa klub arrakastatsua eskaintzeko, eta horrez gain irteerak egiten dituzte, belaunaldi arteko irteerak egiten dituzte voluntarioekin eta kolektibo zaurgarriekin, horrez gain arreta ematen diete gazteei. Babesa ematen diete etxerako lanak egiteko, askariak emateko, eta familia zaurgarrienekin lan egiten dute. Eta laguntza ematen diete etxerako lanak egiteko eta euskara lantzeko. Hori, Gurutze Gorriaren kasuan apustu irmoa eskatzen ziguten, eta 5.000 eurotan igoko da diru laguntza, izenduna dena kasu honetan, Argia Fundazioarentzat, eta helburua da klub sozial proiektua eustea. Proiektu horrek berreskurapen espazio bat eskaintzen du, eta gizarte harremanak lantzen ditu aisialdiarekin uztartuta. Eta bazkiden parte hartzea da ardatz nagusia funtzionamendu honetan. Profesional bat da gidatzen duen pertsona eta aisialdi eta harreman jarduerak sustatzen dituzte, eta helburu nagusia da aukera ematea, estigma soziala murriztea. Gaixotasun mentala duten pertsonek estigma hori pairatzen dutelako, eta horrela gizarte garapenean eta alduntzean parte har dezakete. Jarduera horrek ez du diru laguntzarik jasotzen beste erakunde publiko batzuetatik funtsak galdu dituzte, eta pentsatzen genuen garrantzitsua zela horri eustea. Eta Sarekideren kasuan, Sarekide da Getxoko elkarteen sarea, eta helburua da diru laguntza izenduna handitzea aurreko hitzarmenekin alderatuta, ikerketak egin direlako. Proiektuen bigarren lerroarekin diruz lagundatako azterlan bat egin da, eta voluntaritzaren premiek areagotu dira Getxon oroar, eta beharrezkoa da, argi eta garbi, langileen orduak areagotzea, kudeatu ahal izateko horrela voluntariotza lana eta horren dinamizazioa ere bai gure udalerrian. Mila esker. Eskerrik asko, hitza, Kakotxea. Bai, egunon. Diru laguntza hauetan ere aurretik esan dugunaren antzeko zer ikusten dugu. Egia zen kanpotik ikusita, zaila iruditzen zaigu ulertzea zergatik datozen diru laguntza hauek orain, abenduaren 20an. Iruditzen zaiguna da, orain datozela aurrekontu akordioaren mesedetan. Bestela pentsatzen dugu diru laguntza hauek ematearen arrazoiak entzunda. Eta ikusita, behar bat bazegoela, behar handiak daudela arlo honetan, duela denbora batetik. Gainera, orduan aurretik aurre ikusi zitezkela eta aurretik planteatu zitezkela diru laguntza hauek. Beharra bazegoen, zergatik ez dira lehenago planteatu, zergatik itxaroten da urteko azken hilabetera. Esan bezala, guk ere beharrezkoak ikus ditzakegu, baina ez duguna ikusten da formaldetik zergatik datu zen urte bukaeran. Izan ere, 2024 urte honetan jada ez dira gauzatuko. Eskerrik asko, Andrea jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Aurrekontu akordioaren 35. akordioan hori sartzen da, Carmenek esan duen bezala. Horrela, konpontuko da hiru taldeen arazoa, Gurutze Gorriak, Sarekidek eta Argiak arazo batzukaten, eta horrela konpontuko da, hori jaso da, eta proiektatu da premia horregatik, sartu dugu aurrekontuan beti gertatzen den bezala, eta errepikatu dugun bezala, udalanen gastua lehenetzi behar da. Udal gobernuak gauza batzuk lehenesten ditu, eta udal talde popularraren esku hartzeari esker eta herritarren eskaerari esker, gai izan gara soberakinak gehitzeko helburu horretarako, eta nik uste dut ona dela haientzat, herriarentzat, eta hortaz onuragarria da denontzat, eta horrela aurrekontu akordioaren puntu hau ere beteko da. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak.
Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra, EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos, kontrakorik ez dago. Bai, así. Bien, quiero hacer una explicación de voto. Porque no me Nire boska azaldu nahi dut. Azaldu nahi dut zergatik ez dugun alde bozkatu. Diru laguntza izendunak emateko zenbait entitateei. Cruz Roja por valor. Nagusia gurutze gorria da eta 1.000 euro emango zaizkio gurutze gorriari. Gure ustez, A final de año puedan venir algunas subvenciones pequeñas. etor daitezke diru laguntza txikiak urteko azken osoko bilkurara proiektu berriak sortatu direlako. Baina, bapatean, urte amaieran, A una entidad diru laguntzak ematen zaizkie entitate hauei, kasu honetan gurutze gorriari 1.000 euro emango zaizkio eta horrek esan nahi du plangintza falta handia dagoela eta horizonterik ez dagoela ezarrita gizarte kohesioko sailean. las subvenciones nominativas Diru laguntza izendunak, por la Ley General de Subvenciones diru laguntzen lege orokorrak zehazten ditu eta ordenantzak ere bai. Eta horien arabera, diru laguntza hauek salbuespenezkoak dira, baina gizarte kohesioko sailean ematen du araua direla horiek. compartimos esta forma Ez gaude ados politika egiteko modu honekin, ez gaude ados diru laguntzak ematearekin, horrela txamarrarekin entitate sozialei. decir de expiar las culpas por Ematen du horrela gure erruak zuritu nahi ditugula, zerbitzu publikoak ez direlako ematen eman beharko liratekeen bezala. el gobierno cree que hacen falta más Gobernu taldeak agian uste du, ekintza gehiago egin behar direla zaurgarriei arreta emateko eta laguntza eskaintzeko adinekoei. ayuntamiento activo Edo zahartze aktiboa hobetzeko, hori uste badu gobernu taldeak ados gaude. refuercen los servicios públicos. Baina hori hala bada, indartu zerbitzu publikoak udaletik eskaintzen direnak. Eskerrik asko. Bueno, beraz, onartua geratzen da puntua, eta 170. puntura pasatuko gineateke, kreditu egarria onartzeko proposamena Dale Kandela elkarteari diru laguntza izenduna ematea Dale Kandela Fest proiektua antolatzeko. Patronaren proposamena da, honesteak igarrizko kreditu emateeko, espedientea da 2008 zenbateko 1.000 euro, eta da Dale Kandela elkarteari emateko dirua. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko alkate andrea. Botoen azalpenak labur-laburrak izan behar dira eta gainera ezin da interpelatu bestei. Vale. Baina nik nire iritzia botatzen ditut orain, nire txandan hori da okialako. Eta jarrituko dut azaltzen. Atzoko plenoan be diru laguntza hau azaldu izan zen, baina igualez oso sakon eta azalpin txiki bat emango dut honetaz. Ezaugarri batzuk aipatzeko batez be. Dale Kandela Fest jaialdiak zarkako eragin positiboa du udalerrian eta inguruan. 8 puntu azalduko ditut, sozialia eta solidarioa, elako alboko esklerosi abitrofikoa, ikerketarako dirua biltzea da du helburu. Bigarrena, ekitaldi inklusiboa eta irisgarria da. Hirugarrena, sinergiak sortzen ditu Getxoko tokiko enpresa egunarekin. Eragin ekonomiko zuzena du eta sustapen turistikoa indartzen du. Askotariko kultur programazioa eskaintzen du, familientzat oro har. Kirola eta bizimodu oso zaungarria sustatzen ditu. Eta konpromiso sendoa du inguruna zaintzearekin eta praktika jasangarriekin. Herritarren parte hartzea eta bizikidetzarako balio positiboen transmisioa sustatzen ditu. Eta atzo hainbestetan azaldu nuen, nosotras vamos a utilizar los remanentes de Guk, diruzaintzako soberakinak eta baliabide guztiak erabiliko ditugu, finantzazio baliabide guztiak erabiliko ditugu, politikoki egokitzat jotzen badugu eta forma kontuetan sartzea, funtsezko gauzak ahaztea da. Azalduko dut gaur eta batzorde guztietan beharrezkoa bada. Tresna guztiak erabiltzen ditugu, foru arauak ematen dizkigun tresna guztiak erabiltzen ditugu, politikoki egokitzat jotzen ditugun gauza guztiak finantzatzeko. Aukera politikoko kontuak dira eta erabaki politikoak hartzen direnean finantzatzen dira. Ez du beste azalpenik, mila esker. Eskerrik asko. Hitza, ez. Hitza, inorgez. Bai, buelta eman, bai, hori da. Andrea jauna. Sí, poco que añadir a la
la buena labor que hace Dale Candela. Dale Kandelak oso lan ona egiten du eta ezer gutxik gehi daiteke. Investigación sobre Lela, ¿no? Desde Getxo, Elaren ikerketa sustatzen dutelako Bruselara joan ziren, finantzazioa bilatzeko elaren alde basamortua gurutzatu dute, jarduera asko egin dituzte, eta horietan guztietan eramaten dute Getxoren izena, eta oso garrantzitsua da egiten duten lana. Elkarteak diru laguntza eskatu zuen, eta izendunak ez dira salbuespenezkoak, ez dakit zergatik esaten duen hori Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak. Diru laguntza izendun asko daude, diru laguntzen plan orokorrean, eta beste batzuk orokorrak dira. Eta hor, lehia askia dago, baina izendunak asko dira. Horietako bat, hau da. Eta ikusita elkarte garrantzitsu honek hori eskatu duela, eta elkartea oso garrantzitsua da, bai Getxorentzat, bai elako gaixoentzat, ikerketa behar dutenak. Eta nik uste dut ezin diegula inola ere ezetz esan, jarrai dezaten helburu horretarako lan egiten eta Getxoren izena eraman dezaten elaren ikerketaren aldeko goiburura. Mi esker. Uriarte Andrea. Bai, ez naz, lusatuko gure bozeramaileak aurreratu dauz argudio nagusiak, eta, bueno, batez ere, eskerrak emoteko Dale Kandela alkarteari egiten dauen lana, hain ezaguna ez dan gaixotasun bat maiganean jartzeagaitik, egiten daben lana bisualizetako gaixotasun hau, jaialdi honegaz hori egiten dabe gizarte guztiari, getxotarrei zein kanpotik datozen guztiei ezagutara zonboten dutze gaixotasuna, eta, bueno, zorionak, eta eskerrik asko Dale Kandelari Getxo osoagaz lan egiteagaitik gai hau maiganean jartzeko, eta jasotzen daben diru guztia investigaziora bideratzen dabelako. Beraz, aurrera jarraitu lanean, eta besterik ez. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gineateke. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra, eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu, kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Elkarrekin Podemos. No le he dicho nada antes, pero ciñase a la explicación. Ez dizut ezer esan, baina besterik gabe, azaldu botoaren zentzua, eta denbora gutxi duzu horretarako, aurrera. Interpelaziorik ezin da egin. 2 minutu dira, minutu eta erdi hitz egin dut, eta azaldu nahi baduzu zergatik ez naizen mugatu azalpenera. Eskerrik asko. Bien, no he apoyado tampoco esta propuesta de subvención nominativa a la asociación Dale Candela, porque al igual que en la anterior, según la Ley General de Subvenciones y la ordenanza, las subvenciones nominativas son de carácter excepcional. Es decir, como decía el señor Andrade, son muchas, pues ese es el problema, que tienen que ser de carácter excepcional. Pero además tienen que estar justificadas. Dar visibilidad a Lela, recaudar fondos para la investigación y las personas afectadas o transmitir valores positivos son objetivos de esta asociación y son objetivos loables y necesarios. Y compartimos totalmente con la asociación estos objetivos y agradecemos su labor. Pero las instituciones públicas están para garantizar estos objetivos. Entonces, si quieren más investigación... Beraz, ikerketa gehiago nahi badute, guk ere bai. Beraz, areago ditzagun funtsak Eusko Jaurlaritzan. Arreta gehiago eman nahi badiezue elako ukituei, guk ere SAT hobetu behar dugu, ez dugu privatizatu behar, eta batez ere egunean eraman behar dugu kontratuen berrikuntza prozesua. Eta hori ez da egiten ari, Dale Kandelak bere helburuak betetzen ditu eta ondo egiten du. Udal gobernuak ez du hori egiten. Horrez gain, diru laguntza hau bideratzen ari da promozio turistikoko sailetik, eta argi geratzen da, gizarte ekintzaren eta ekintza turistikoaren artean, lehentasuna argia dela. He explicado mi voto en toda mi intervención, tanto esta como... Nire eskuartzean, bai honetan, bai aurrekoan, azaldu dut nire botoaren zentzua. Romaren arabera ezin zaie erreferentzia egin eztabaidako eskuartzei, eta nik ez dut horrelako erreferentziarik egin, nire bozka azaldu dut besterik gabe. Bukatu dut, mila esker. Eskerrik asko. Bueno, beraz, 171. puntura pasatuko gineateke, kreditu gehigarria onartzeko proposamena ekonomia sustatzeko arloari lotutako diru laguntzak emateko.
Batzordearen proposamena da, honestea igarrizko kreditu emateko espedientea 2024-29 eta guztira dire 10.000 eurokoak zuzenduta ekonomi sustapenerako. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, atzoko plenoan ere diru laguntza hauek azalduak izan ziren eta lehen esan dugun moduan ere akordo baten barruan sartu genituen, hau da hurrengo urteko aurrekontuak aurrera ateratzekoan, baina, bueno, entzun den moduan, ziurrenik beste talderen bat gehiago gehituko da, edo bere aldeko botoa edo abstentzioa egiteko eta hori eskertzekoa da. Aipatuko ditut zentzu diran, 30.000 euro igotzen da Getxo Modari emandako diru laguntza, eta 60.000 eurotan handituko ditugu Getxoko merkataritza elkarteen ekintzetarako diru laguntzak. Gainera, beharrezkoa izan ezkero, 40.000 euro gehiago ipiniko dugu lerro hori indartzeko. Hau da, ekintza gehiago baldin badaude, finantzatzeko euro horiek ere ipiniko dira mahai gainean. Eskerrik asko. Norbaitek hitza. Rodríguez jauna. ¿Vas a tomar la palabra? Vale. Bueno, pues. Hitz egingo duzu? Vale, aurrera. Aurrera, González jauna. Eskerrik asko Alkate Andrea eta egun guztioi. Besterik gabe. EJPNV-ko bozeramaileak esandakoari gehituta, ñabardura bat. Diru laguntza gehituko zaio Getxo Modari. Batez ere, Getxo Modaren diru laguntza handituko da kostuak igo direlako eta beste administrazio batzuen laguntza murriztu delako. Getxo Modaren edo Getxo Enpresaren laguntza beste erakunde batzuen gandik murriztu da. Eta aurrengo ekitaldirako ikusten zen, aurrekontuarekin oso zaila zela Getxo Moda ospatu alizatea. Horregatik, udalak hori erabaki du. Nik uste dut arrazoi nahikoak dituela udalak hori egiteko. Ekitaldi honek tradizio luzea izan du Getxon eta horregatik erabakia hartu dugu gure ekarpena handitzeko. Benetan arriskua zegoelako berriro ezin ez egiteko. Funtzean horregatik igo zaio 30.000 eurotan diru laguntza. Eta gainerakoa, Uriarte jaunak azaldu du, bikoizten da, diru laguntza, merkataritza elkarteek jarrai dezaten ekimenak eta jarduerak egiten, merkataritza dinamizatzeko, eta horregatik gain zuzen ere esan bezala, beste alderdien akordioa lortu da, mi esker. Orain bai, Rodríguez jauna, zeure txanda. Decía que se está hablando mucho del pleno. Asko hitz egiten ari da atzoko plenoaz. Beraz, ez dut aukerak galdu nahi, Andrade jaunari gogorarazteko honako hau. Alderdi Popularraren proposamen batzuk babestu ditugu, begibistakoak zirelako eta beste batzuk begibistakoa delako ez direla onargarriak, baina ez du horrek esan nahi gabeziarik ez dagoenik abstentzioa bozkatzeko. Uste dut ulertzen duzula. Eta soberakina erabiltzeari dagokionez oso ondo iruditzen zaigu. Ez dugu kritikatzen soberakina erabiltzea, kritikatzen dugu per se egin behar diren gauzak egiteko soberakina erabiltzea interes alderdikoiekin, hori kritikatzen dugu. Eta kasu honetan, onartuko dugu. Naiz eta ez den nahikoa gure ustez, eta atzo gogorarazi genuen. Azkenengo 4 urteotan iaia 20% heldu da KPI-aren inflazioa, eta diru laguntzak ez dira hainbeste igo, horrek zer esan nahi du. Getxoko organismo gehienak, gizarte kohesioarekin lan egiten duten batzuk izan ezik, edo jai batzordeak izan ezik, batzuek ikusten dute jasotzen diren diru laguntzak murrizten direla inflazioaren bitartez. Beraz, bi diru laguntza lerroen alde bozkatu alba dugu, egingo dugu. Gero ikusi barko da baita ere hori nola gauzatzen dan. Ze hau gauzatzen da horrela, baina hau ez da sartuko, hau ez zai ordainduko orain, ala bai. Hori da gian azaldu beharreko zerbait. Ze ez dago denbora kudeatzeko, edo deialdiak ateatzeko. Orduan, hau ordainduko zaie 2025 urtean, baina 2025 urtean ordainduko zaie hau aurten egin dutenaren kontura, ala datorren urtean egin dutenaren kontura. Datorren urtean egin dutenaren kontua ordaintzen bazaie, zergaitik ez da sartu hau horrekontuetan. Gauza guzti horiek azaldu gabe daude. Eta gero Getxo Modari buruz, esan behar dugu, argi dagoela Getxo Moda interesgarria dela herriarentzat,
ekitaldi polita eta mantendu beharrekoa dela eta udalaren babesa beharko lukela. Agian, ematen zaion babes baino gehiago. Baina, hortaz aparte ere udalak eta ematen dion babesa kontuan hartuta, oraingoan bere udalaren diru laguntza uneko 60.000 igoko da, 50.000 eurotik 80.000 eurora, udalak ere zaindu beharko lituzke getxomodan zaindu beharko diren gauza batzuk. Eta guretzako bi dira aipagarriena. Getxomodako azken ekitaldian Euskara bigarren mailan nabarmen batean egon zen. Eta hori ez da onargarria. Hori ez da onargarria diru publikoarekin Euskara bigarren maila batean kokatzea. Eta udalak hori zaindu behar du. Diru laguntza bai, baina gero hori betetzen dela zaintzea. Eta gero beste arlo batean udala zorrotz izan behar dela, eta jakin badakigu udalaren partetik gauza batzuk egin behar direla, baina zorroztasun bat egin behar dela, eta da zein moda eredua bultzatzen dan. Gure ustez moda eredu zaharkitua da. Osea, denok ez gara gazteak, hori hemen nabaria da, denok ez gara politak, edo neska finak, edo neska altuak, eta argalak, denok ez gara horrela, hemen badaude, osea, gizartean bagaude lodi eta argal, altu eta basu, guapo eta zen guapo. Eta esan nahi duguna da, getxomodak barneratu behar duela gorputzez normatiboen aldeko jarrera indartsu bat. Badakigu, udalak horren aldeko zerbait egin duela. Eskatzen duguna da, eskatu baino gehiago ere zorroztasun puntu batean izan, eta diru laguntzaren baldintzak ateratzen direnean, naiz da izendu nahi izan, gauza horiek argita garbi azaltzea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrade jauna. Gracias. En primer lugar, me permite... Eskerrik asko, lehenik eta behin erreplika bat egin nahi diot Benito jaunari, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileari. Berak esan dosoko bilkuran ez duela hitz egingo eta gero botoa azaldu baino ez duela egingo, justifikatzeko modura, ez da? Baina zaitu gauza batzuk ez direnak egia. Eta hau esalako proposamentan kontra bozkatzea edo abstenitzea ez dugu zilegi ikusten. Lehen esan bezala, esan digugan ere ez digula utziko, erantzuten, jardunbide politiko desegokia dela uste dugu. Eta hitz hartzea azkenengo txandan eta gero ez ustea hitz egiten, hori ez dugu ondek uste. Eta Landa jaunak hori egiten zuen baita ere, baina aspalditik ez dago hemen. Hau azken finean elkarrizketarako tokia da, eta hitz egin behar dugu. Zuk esandakoa ez da azalpen nahikoa. Ez dakizu nola eskusatu, ez dakizu nola zuzendu zure burua eta parkamena eskatu egin behar duzunean. Edo gurutze gorriari zu joango zara azaltzen, gauzak? Beraz, alkate Andrea gelditzen ez banau nik jarraituko du kontu honekin. Hemen egin behar duguna da hitz egitea eta ez gero barkamenik eskatzea. Baina azken finean, kobarde zantzu hartzen diogu zuk erakutsitako jokaerari. Mesedez, proposamena defendatu, bozka defendatu, mesedez, guazen zentratzea. Batek ez dunea, gaizki egiten dulako, beste guztiak ez dugu gaizki egin behar ere. Guazen auraudia mantentzea, mesedez. Bueno, sobre el comercio, decirle que... Merkataritzaren inguruan, proposamen hau, parte komertzialetik etorri zen, getxo, enpresak diru laguntza galduko ditu datorren ustean, eta azken finean, moda lehiaketa mantentzeko behar dugu diru hau, getxo, azken finean, erdigunean jartzen du lehiaketa honek, moda desfile honek, eta gure sortaldean bakarra da gainera. Eta horregaitik, gobernu taldeari eskerrak eman nahi dizkio diru laguntza gehitzearren. Eta gero merkatari elkartei emandako laguntzak ere daude. Ez diru laguntzak edo subentzioa baizik eta laguntzak, egiten duten jarduerarako laguntzak. Proposamen batzuk aurrera eramatekoak izan ere, laguntzak dira, ekonomi promoziorako, bestelakoetarako, eta azken finean, azken finean inbertitzen den diruarekiko proportzioz egiten diren diru laguntzak dira. Tokiko merkataritza sustatzekoak. Eta, gobernu talderik eskerrak eman nahi dizkiogu, beraiei esker diru laguntza handiagoa izango delako.
Eta ulertzen dugu hau egokia dela Getxoko merkataritzarako eta eskerrak eman nahi ditugu beraz. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Uriarte Anderea. Bai, egunon dan hori be. Bueno, egia da alde batetik euskararen erabilera Getxo modan, nik be antzeman eban eta nota hori hartu neban. Beraz, datorren urterako errekadutzu hori eta baldintza hori bete astea pasatuko dugu. Hori ja esparru teknikoak jasota dauka, holan helarazo neutzalako nik zuzenean. Eta gero, nominatiba bai, nominatibak ez. Bueno, gobernunek daukaguzan legeak edo administrazioak baimentzen dauzkuzan erraminta guztiak erabiliko doguz. Bai, proiektua finantzatzeko edo bai, alkartei diru laguntzak emoteko. Batzuk konkurrenteak izan behar dabe, konkurrentea dalako. Baina beste batzuk, esklusibitate bategaitik, edo eurek zuzenean bakarrik egin lekielako proiektua, edo eurek direlako proiektu egiten dabelako eta ez dagoelako konkurrentziarako aukerarik. Erabiliko dira nominatibak, izendunak, banadalakoak. Eta ez egokiak badira, badago hemen, udaletxe honetan, itzelezko gorputz tekniko bat egokiak ez direla esateko prozedura aldetik. Beraz, onaino, plenoraino, heldu badira nominatiba guzti honik, prozedura aldetik oso egokiak direlako dira. Beraz, nominatibak erabiltzen jarraituko dugu, erabili beharrekoa daukaguzan guztietan. Besterik ez. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da. Eta honez beste eunda bota zerpena ingo duzu? Venga. Bien, hemos votado a favor de estas... Bueno, guk aldeko botoa eman dugu. Batez ere, destinada a las asociaciones de comerciantes tanto de Getxo entero como de... merkatari elkartentza delako Getxosorako zein gure auzoetarako eta uste dugu oso garrantzitsua dela babesa ematea eta dinamizazio komertzialaren alde egitea baita tokiko bizitzaren alde ere. Hala ere, esan nahi dut, beste behin, fede itxuko ariketa egiten ari garela. Eta berriro ere ez dugu hortze mugarik ikusten plangintzarloan, guna dioguna da diru laguntza izendun guztiak, ez iristea urte amaieran, eta ikusi dugu baita ere, tokiko merkataritzaren arloan, inpaz egoeran gaudela. Pentsat hori iruditzen zaigu. Ez dago proiekturik, ez dago epe ertain eta luzerako proiekturik. Eta horri buelta eman behar diogu. Bueno, 172. puntura... ¿Qué tipo de opiniones hay en un ejercicio de moderación del Pleno? 172. puntura pasatuko gara. Benito Jauna. No se puede dar una explicación de voto, lo recoge el ROM. Benito ¿Queréis Jauna. debatir? No quitéis la doble intervención en los debates. Eso es lo que Benito hay. Jauna. Amaia, no. Arauak, Benito Jauna, Amaia no, ez, Agirre, hemen alkatea Andrea. naiz. O sea, hay llama. Benito Hay Jauna. llama, tengo que escuchar Benito después de una Jauna, intervención. hemen araudi bat tenga un daukagu. poco de educación. Benito Jauna, araudia argi dago. Orduan, mesedez, bete ezazu araudia, besterik ez. Hori da eskatzen duguna. 172. puntura pasatuko gara beraz. Getxo, servicios urbanos, abek jarritako berreztarazteko errekurtsoa baiesteko proposamena 2024ko urriaren 31ko osoko bilkuraren 128. puntuaren erabakieraren aurkakoa. Batzordaren proposamena hau da. Lehenengoa baiestea Getxo Servicios Urbanos aldi baterako enpresen elkartea jarritako berraztertzeko errekursoa bideak garbitzeko hiriko hondakin solidoa jasotzeko eta garraiatzeko, udaleko ingurumen gunea berritzeko eta ustiatzeko eta antzeko beste zerbitzu batzuk gauzatzeko zerbitzu orokorren kontratuaren adjudikazio duna den aldetik, udalbatzak 2024ko urriaren 31an hartutako 28. erabakiaren aurkakoa. Erabaki horren bidez,
€1.488.609 besabarne inbertsioen likidazioa onartzea erabaki zen. Ondorioz, kontratuari dagozkion inbertsioen likidazioen hartzea da €1.488.609,24 besabarne. Bigarrena, kontratuaren eteipedun den aldi baterako enpresa elkarteari €1.488.609,24 gastoa gehimentzea eta sedatzea, 2008ko irailaren 30ean amaitutako kontratu horretan egindako inbertsio gutxiei dagozkien amortizatzeko dauden zenbatekoen konpentsazio gisa. Dagokien faktura aurkeztu ondoren ordainduko da zenbatekoa. Hirugarrena, ebazpen hau esandako adjudikaziodunari jakinaraztea eta baita azpiegitura eta zerbitzuak departamentuari ere eta kontu hartzaileatzeari ere. Kanpillo Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun on guzti hori. Gogoratuko dozuenez, urriko osoko bilkuran ekarri gendun likidazio hau eta eseskoa emontzon osoko bilkura honek, eta borduen enpresak berraztertzeko errekurtzoa jarri deu, beraz, barriro bekarten dugu likidazioa onartua izan dadin. Beraz, eskertuko genuke aurrera erotea, eskerrik asko. Norbaitek hitza? Benito jauna. Bai, hala da, aurreko osoko bilkuran honen inguruan hitz egiten aritu ginen, urrian, momentu horretan nik jada esan nuen, inbertsioak amortizatzeko tramitearen amaieran, makineria, tresnak, zein ondasunez ari garenean, tramite hau arautua dela, formulen aplikazio hutsekoa. Hala ere, kezkatuta gaude, osoko bilkura horretan jada esan zen zerbaitengatik. Badaude zantzuak erakusten dutenak mantentze lanen kasuan, ez direla nahikoak izan edo behintzat ez direla behar bezala egin. Garbiketa kontratuan ezarri bezala behintzat. Zoritzarrez, jada ez gaude hori enpresaren gain usteko momentuan, hori kontratu osoan zehar egin behar zelako. Hau da, arazo hau udalarena da. Gobernu taldeak sortuaraziko arazoa da, ez duelako lanik egin beharreko lana ez duelako egin. Izanik gainera, lanik eta garrantzitsuena zela. Gure udalerria garbitzea ezinbestekoa da, eta erakutsi dugu indarran dagoen eredua ez dela nahikoa, ez dela eraginkorra. Ez dakiz zein batzorretan izan zen, urrian edo azaroan alkate Andrea jada esan zuen, hobeto esan da zinegotziak esan zuen, kontratu hau ezela betetzen ari 2023az geroztik. Eta horri gehitu behar diogu, batzordean zenbat aldiz esaten dugun, parkeak ez direla nahikoa garbitzen, iturriak ere ez, eta bar, eta bar. Eta beraz, udal gobernutik ez da kasu nahikoa egiten. Beraz, kontratu hau desastre bat izan da, ez da zerbitzu egoki eman enpresaren partetik, eta uste dugu udal gobernua dela arduradun bakarra. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Barañano jauna. Egunon. Urriko plenoan ordainketa honi ezetza eman genionean informazioa eskatu genuen. Batez ere, eginiko inbertsioen inguruko mantenuari buruzko informazioa. Egia da, amortizazioak eta mantenua bide desberdinetik doazela, baina osotasun baten parte dira. Informazio zati bat jaso dugu eta informazio gehiago emoteko jarrera baikorra ikusi dugunez, oraingoan abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Pasado pleno cuando se habló de... Aurreko osoko bilkuran honen inguruan hitz egin genuenean, udal talde honek mahai gainean jarri zuen errealitate bat, ezta? EAJaren eta EH Bilduren arteko akordio guztiak hemen hartutakoak okerrekoak izan dira. Eta
Kasu honetan, zabor bilketaren akordio hau 2016an egin zen eta Getxok izugarri galdu zuen. Cambio de contenedores que se produjo por la empresa licitadora. Enpresa lizitatzaileak edukiontziak aldatu zituen, behin eta berriro enpresa honek ez du kontratuan ezarritakoa bete, barredoren kontratuen eta barren partetik, gero huelga edo greba ere egin zuten. Gainera, EH Bilduren eta EAJren arteko hitzarmen honek zabor bilketa zerbitzua ez du modu egokian egin. Gero gainera esateko zerbitzu ere jarri nahi izan zuten. Eta guk eskatu izan ditugu konponbideak. Aurreko batzordean esan ziguten egin ezarri zituztela zehapenak. Nik Arregi jaunaren bat kontu batzuk aipatu nituen. Eta gustatuko litzaidake oro har informazio gehiago jasotzea, baina zer gehiago adierazi nuen? Kontratuaren tarte batean egindako inbertsioak egin daitezkenak baino altuagoak dira. Inbertsio guztia amortizatu behar zen oro har. Eta berraztertzeko rekurtsoari dagokionez, enpresak aurkeztuako honi dagokionez, ikusi dugu beste zerbait, EH Bilduk eta EAJak biztanleriari eskutatu egin ziotela zerbait momentu hartan. Hain zuzen ere kontratu hura sinatu zutenean enpresa behartu zuten lehenengo 2 urteetan ezer ez amortizatzera. Lehen esan bezala, EH Bilduk zabor bilketarako bakordio txar hura sinatu zuen, eta horrek zer ekarri zuen? Baldintza horrien kostua gora egitea. Gero atesateko zerbitzura gainera ezen martxan jarri eta zer egin zuten EH Bilduk eta EAJak eskutuan? Eskutuan ez. Nire kontua ere izan zelako, baina zer gertatu zen? Gobernu taldeak 1,5 milioi aurreztearren esan zion enpresari ez amortizatzeko ezer eta hurrengo urteetara pasatu zuen amortizazioa. 10 hiletan amortizatzeko eskatu zion gero, eta kontratua 8 hilabetekoa zen eta ez 10 hilabetekoa, eta gero enpresak azken finean arrazoia zuen lehenengo urteetan ezin izan bazuen amortizatu ezer, esan da gero alko zuela, udalak hain zuzen ere dirua zor dio enpresa honi. Kontratuari dagokionez pleguetan, ezarritakoa bete egin behar da, eta udal honek diru hori ordaindu behar du horrela sinatu zuelako EH Bilduren babesarekin. Guk ikusita zein rekurtso aurkeztu zen eta beste guztia ere ikusita, ulertzen dugu enpresak arrazoia duela, eta horti dator azken finean guk daukagun kexa kontratuaren kudeaketa honen inguruan. Ocio Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. A ver, voy a intentar explicar una vez. Saiatuko naiz beste behin azaltzen zeri buruzkoa den eztabaidatzen ari garen puntua. Batik bat entzun dudanagatik ikusi dudalako gauzak nahazten ari garela. Ados egon zaitezkete kontratuarekin edo ez. Baina, puntu hau ez da horri buruzkoa, ados edo desados egoteari buruzkoa, zerbitzu honetan. Hemen eztabaidatzen ari garena da, kapitalaren likidazio amortizatzeke dagoelako kontratuan egindako inbertsioengatik. Eta kontratua bukatzean, egindako inbertsio horiek azken finean, udalarena dira, gureak, udal ondasunak izango dira. Alde batetik, egiten dugu kontrola eta zaintza egiten diren zerbitzuena. Eta zerbitzu horiek, zerbitzu kontratu baten barruan daudenez, ez betetze oro suertatuz gero, registratu den bezala, 2023 urteaz geroztik, ez betetzeri gertatzen bada obligazioei dagokienez edo bete beharrei dagokienez, besate baterako baldeo edo garbiketa zerbitzuak eskaintzen ez direnean, edo edukiontza garbitzen ez direnean, edo espaloia garbitzen ez direnean, hauten baten bada, zerbitzu bat ez dela eman, hileko kanonaren kontra joango da. Beste kontrol hildo batetik ere badoa. Eta bestalde gaur hitz egiten ari garen hau daukago, ezta? Inbertsio batzu daude bai egin direnak, esleipendunak bai egin dituenak, eta
2014ko azarotik indarrean dagoen kontratuan agertzen ziren espezifikazio batzuk esleipendunak bete beharrekoak, eta bete ditu. Egin dituelako erosi ditu, barredorak esate baterako, kamioiak, edukiontziak, edukiontzi uharteen lurperatzea egin du, eta beraz, UTE honek inbertsio batzuen zenbateko proposatu zuen amortizazio epe batekin, 120 hilerokotasunekoa, hasieratik jakin genuen kontratu hau 12 urtez egongo zela indarrean, eta 120 hilerokotasun horiek 2 urteko gabezialdiarekin zetozen. Eta beraz, amortizazioak gero 2 hilabete beranduago etorri ziren. Momentura arte mensualidade batzuk bai ordaindu dira, baina orain badago parte bat ez duguna ordaindu. Mailegu bat eskatza bezalakoa da, ezta? Ordainketa batzuk ez dira egin eta egin behar ditugu. Aipatu dugu enpresak azken finean berraztertzeko rekurtsoa aurkeztu duela, eta orain osoko bilkura honetara ekarri dugu. Eta, geneukan abisu hori, ezta? Puntu hau honesten espada, enpresak ziurrenik, epaitegietara joko zuen, eta ziurrenik, aldeko epaia jasoko litzateke hau ordaintzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Kontra? Ez daukagu abstentzioak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Honez beste 173. puntura pasatuko gara, erabaki proposamena Urgatzi SLeri fakturak ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamena, hau da, ekonomia prozesalagaitik prozedurarekin jarraitzea eta espeditean jasotako prestazioen balorazioari buruzko informazioen arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberaztea saihesteko aurkeztutako eta eratutako fakturekin bat datorren zenbatekoan. Zehaztasuna da, etxezetxeko zerbitzua eta guztira da 189.619,30 eurokoa. Faktura hori onartzea eta Urgatzi SLeri ordaintzea. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Kontra? Partido Popularra. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honez beste 174. puntura pasatuko ginean. Erabaki proposamena Integra MGSCE SLari fakturak ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, ekonomia prozesalagaitik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberaztea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan. Zehaztasunak hau dira, lehenengo faktura da, urriko hileko zenbatekoari 6.614,71 euro bezbarne, eta bigarrena da, azaroko hileko faktura hogeita laura arte emondako zerbitzu orduek, guztira 5.196,13 euro. Guztira egiten dire 11.810,74 euro, obligazioa onartzea eta Integra MGSI hori ordaintzea. Norbaitek hitza? Ez, beraz bozketara pasatuko gineateke. Aldeko bozkak, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin
Podemosekoak. Eta honez beste 175. puntura pasatuko ginateke, Getxoko Jesusen Bihotza udalegoitza, tokiko erakunde autonomoaren kontseilu errektorearen udalaren ordezkari izango direnea JPNV udal taldeko zinegotziak izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, Getxoko Jesus Bihotza udalegoitza tokiko erakunde autonomoko kontseilu errektoreko kide izendatzea ondorengo zinegotziak JPNV udal taldearen ordezkari gisa 2025ko urtarrilan batetik aurrerako ondoriorekin. Titularrak Gorka Mostajo Galduro eta Ignacio Iriarte Golostiak eta ordezkoak Irantzu Iriarte Gomez eta Inigo Urkitza Jainek. Titularrak falta izatekotan ordezkoek haien utza bete ahalko dute. Norbaitek hitza? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Aldeko bozkak, aho batez, onartua geratzen da. Eta honez beste 176. puntura pasatuko ginateke, Getxo Kirolak tokiko erakunde autonomoaren kontseilu errektorearen udalaren ordezkari izango direnea JPNV udal taldeko zinegotziak izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, Getxo Kirolak tokiko erakunde autonomoko kontseilu errektoreko kide izendatzea ondorengo zinegotziak JPNV udal taldearen ordezkari gisa 2025ko urtarrilan batetik aurrerako ondoriorekin. Titularrak Gorka Mostajo Galduro eta Inigo Urkitza Jainek eta ordezkoak Janire Ocio Zelada eta Saloa Kanpilo Mandaluni. Titularrak falta izatekotan ordezkoek haien utza betek ahalko dute. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gara hemen ere. Aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da. Eta honez beste 177. puntura pasatuko ginateke, bozeramaileen batzordeak 2024ko abenduaren 3an Euskararen nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Bozeramaileen batzordeak 2024ko abenduaren 3an aho batez hartutako adierazpen instituzionala. Bat eta beste bat. Bi gehi beste bat. Gehiketa da gaigintza. Txirik ordan dabiltzan arien euna sortzen dugun bat eta bakar kolektiboak. Gaigintza da gehiketa kolektibo txirik ordatua. Eungintzaren artea. Eundarron mugimendua. Ari eta ari. Ariak gurutzatuz bide gurutzeetan. Ebakidura eta loturak arifin edo lodien artean. Gorri, urdin edo zuriak. Bat eta bakoitza bere berea, elkarri begira, korapiloak elkargune. Bakoitza nor berea, nortasun bat eta bakar. Ari sendo eta hul, ari zar edo berri, ez deusa bakarrik eta osoa batera. Eun, guztion artean euna. Eundegi bat gara. Bakartasunak batuz gurutzatu eta korapilatuz gabiltzen ari luze laburren eungile artisauak. Izte zein irekitze, korapilo, lotura eta askatzeak. Eskuaren tenkatze eta lasaialdiaren mugimendua gara. Euskararen eundegia, garen geroaren eundegia. Zaharra da Euskararen eundegia. Arizari, ariak eta ariak batuz ekinean aritu izan garen herritar eta euskaltzaleak iragana bezain bat gara oraina. Euskara dugunak bezain bat oraindik ez dutenak. Euskararen aldekotasunak hizkuntza ezberdinak ditu. Hiztun mota ezberdinak gara eta guztiok osatzen dugu Euskararen euna. Mugimenduan gabiltzanon euna. Euskararen aldeko ekinek ehunka egun eta urtetan iraun dute geldialdirik gabe bidegile eta bidelagun ekintzaile esker. Euskararen hurrengotaratzearen kate begileak izan dira. Ezinbestean Euskarak bidegileak behar izan dituelako. Bidelagun nekasinak, kolektiboa. Ekintza eta taldetasuna osatu duten euskaltzaleak. Ametsa, jolasa eta zaretzea egia bihurtu duten talde zein mugimendu eragileak gara eundegi honetako protagonista nagusia. Bat eta beste bat, bi eta beste bat. Baina bi edo bat eta bat, agian beste bat, edo agian bat eta erdi bat. Halere, euskarari emanak garen kolektiboaren marrazkia egiteten den unean ekina hautzen ari da. Arien tenkatze eta lasatzea mugimendua bakantzen sumatzen dugu mundu globalaren erritmoetan.
ezina. Ekinari eutzi eta eman ezina. Korapilo handi samar bat eunean kateatuta. Tenkatzelan minbera sortzen duena eskuetan. Multzoaren ustearen ondoriozko ustea. Utsunea geri da unean. Marrazkiaren zulo txikia. Gizartearen ardura kolektiboa besterentzen ari den unean. Taldetasuna eta ekintzailetza gero eta urrunago suertatzen ari zaizkigu. Eta unean bada zulo bat bete ezin duguna. Eskua ekinera iristen ez den esleku hori agertzen da gure begietan. Bai, agertzen da utxartea euskararen unean, eta gabiltzekinean ari gurutzea osatuz, korapilo handitu eta lasaituz, kolorez kolore, ondura osatuz, hilaraz hilara elkar gurutzatuz, elkar sendotuz, euskararen zulatua eder bilakatuz, gertu zein urrutiko begiratuan. Zuloa, ari etena eta naztura ere bagarelako, euskararen eundegian, baina ekina da jarraipena, ekina da artez biziautea. Mugimendu soziala, erakunde publiko, elkarte, langile eta etxekoak. Euskararen aldeko mugimendua gara, euskarari emanak eta euskarari esker ekinean nor izan nahi dugunak. Euskararen eundegia gara, garen geroaren eungailu etengabeak. Euskararen egunean, eungile garen erakunde publikoi eta gizarte eragile upada handi bat zor diegu. Geldialdeariak gabeko bidea da, euskararen indar berritzearen bizitza eta ekinean gabiltzanon ardura elkarren aitortza eginez, gure erronka berriei erantzuteko baldintza berriak sortzea. Euskararen euntze ariketa guztion ardura da, erakundiko publikona eta gizarte eragilena. Ekina ezinbestekoa da, euskarak mugimendua behar du, bere duen bizia mantendu eta geroz eta biziago izateko, euskararen dizdirak anistasunetik guztiok zizprenditu gaitzan. Euskara guztiona da, hemen gauden eta etorriko diren guztiona. Irabaz dezagun elkarrekin euskararen bidea. Norbaitek hitza? Bai. Andrea, zeurea txanda, Zelai Andrea. Bai, oraingoan ez gatoz bat, Getxoko udaleko bozeramaile batzordeak Euskararen nazioarteko egunerako onartu duen adierazpenarekin. Tamalez, hainbat arrazoi ditugu horretarako, azken adibidea, EAJ, PSE eta PPek udaltzain berria kontratatzeko erabakian, 10 lanpostu berrietatik 5etan ez dutela hizkuntza eskakizunak ezarri, hortaz, ez dute euskara eskakiteko beharrik, ondorioz, herritarren eskubideak urratuak izango dira. Gainera, erabaki hori justifikatzeko, erabietako argudioak eskagarriak dira. Hizkuntza politikaren aurkako oldarraldi judizial berri bati bidea ireki dezaioke. Eta onderen, guzti honen ondoren, konpromiso zehatzik gabeko adierazpen simboliko bat sinatzea proposatzen zaigu. Argi dugu, ez du horrelako zuriketan parte hartuko. Euskarak ez ditu hitzutzak behar, ez ditu hitz politak behar, konpromiso argiak, baizik. Euskaldunon hizkuntza eskubideak erresperatuko dituzten politikak behar ditugu. Eta euskararen etorkizuna bermatzeko erabakia ausartak zinbestekoak dira. Sinetita gaude, hala ere, sinetita gaude oinarrizko adostasunak lortzeko baldintzak badaudela. Eta prest gaude, eta prest egongo gara beti, norabide horretan ahalegin guztiak egiteko. Baliabideak behar ditugu, behar dira, jakina, baina bultzada politikoa ere bai. Instituzioen zeregina ezin da adierazpen simbolikoetara mugatu. Herritar guztien eskubideak bermatzeko politika eraginkorrak gauzatu behar dituzte. Euskaldunon komunitatea mugituko duen mezua behar dugu. Eta hori, eskubideen errespetutik, berdintasunetik eta euskaldun izatearen harrotasunetik etorriko da. Euskaldunok historian zehar egokitzeko gaitasuna erakutsi dugu. Gaur egun ere, hizkuntza bizia eta baliagarria izaten jarraitzeko erronkari heldu behar diogu. Euskararen erabilera sozialaren ahultzea eta globalizazioaren eragin homogenizatzailea gainditzea ezinbestekoa. Horretarako, hizkuntza politika ausartak eta eraginkorrak behar dira. Herritarren hizkuntza eskubideak bermatuko dituztenak
eta euskal komunitatea aktibatuko duen diskurtso kohesionatzailea sortuko dutenak. Euskara ez da folklore hutsa, ez da gutxiengo baten hizkuntza, guztiona da, gurea da, eta merezi du babestu, zaindu eta erretasunez bizi izatea. Erabaki sendoak eta bateratuak behar ditugu, eta bide horretan lanean jarraituko dugu. Oldarralditik indarralderako bidea egiteko garaia da, eta horretan bai, EH Bildu beti izango da bide lagun. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Bakarrik argitzeko getxuko dalean langile euskaldunen portzentaia legeak ezartzen duenaren gainetik gaudela, eta euskara eskakizuna duten plazetan bebai. Eta gainera atal honetan ez da irizpide aldaketarik egon langileak hautatzeko prozeduran. Hori argi gera dadin. Beraz, 178. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena hau da. Kreditu transferentzien erabilaren bidez aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordean hartutako ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dira ebazpenak eta zenbakiak. Norbait egitza? Ez, beraz 179. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Proposamena hau da, kreditu finalista gaikuntzan erabilaren bidez aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan adierazten da ebazpena eta dirua. Norbait egitza? Ez, beraz 180. puntura pasatuko gara. Alkatetzaren 73/10 zenbakiko dekretuaren berri ematea. Dekretu honen bidez, 5.494/2024 alkatetzaren dekretua aldatu zen. Dekretu horren bidez, gastu programarekiko arduradun politikoak eta arloetako zerbitzuetako arduradunak izendatu ziren. Batzordearen proposamen hau da. Alkatetzaren 2024ko abenduaren 10-eko 6.310 zenbakiko dekretuaren berri izatea. Honela dino, dekretu honek otzerapen zatian bat, alkatetzaren 5.434/2024 dekretuan arlo eta zerbitzuetako arduradun izateko udalkideak izendatzeari eta gastu programen arduradun politikoak izendatzeari buruzkoa lehen taula aldatzea, honako zehaztapen hauek ondorioz. Gorka Mozajo Galduroz, udalkidea izendatzea gobernu irekirako eta modernizaziorako arloko partaidetza zerbitzuaren arduradun titular. Aurrekontu programen erantzukizunik esleitu gabe etaren ordezkoa arloko udalkidea arduraduna izatea. Hortaz, jarraian adierazi den moduan geratzen da taula, eta bertan agertzen da zelan geratzen da taula. Norbait egitza? Ez, beraz, 181. puntura pasatuko ginateke. 73/11 alkatetzaren dekretuaren berri ematea dekretu horren bidez, antolaketa eta kontuen lurraldearen eta herritarren informazio batzordeen osaera aldatzea. Batzordearen proposamen hau da. Alkatetzaren 2024ko abenduaren 10-eko 6.311 zenbakiko dekretuaren berri izatea. Honela dino zerapen zantia. Antolakuntza eta kontuetako lurraldeko eta herritarroko informazio batzordean osaera aldatzea, EAJ-PNV-ren eskarari erantzunez. Horrela, kide titularren eta ordezkoen zerrenda honela idatzita geratuko da. Bertan agertzen da zelan geratzen da. Aldaketen ortzea. Norbaitek hitza? Ez? Mozioetan sartu baino lehen. Badakizute urtero etortzen zaizkigula, San Ignazioko aurrak etortzen zaizkigula kantatzera. Aurten ere eskaini dira etortzeko, eta hemen nik leihotik ikusten ditut hor jeisten ari dirala pixkanaka. Nik uste dut mozioetan sartu aurretik
egingo dugu etenalditxo bat kantak entzuteko, ondo iruditzen bazaizue, eta gero jarraituko dugu mozioekin. Printzipioz, berandugo etortzeko ziren, baina ikusten ditut jeisten, bazpadare.
El gobierno también morimos, ¿eh? Bueno, bueltan denak, mesedez, mozioen atalean sartzeko, ja jai giroa hasten da, nabarmentzen hasten da jai giroa. Bueno, badator, hane falta, zuen mozioakin hasi bargara, así que hemen Gorka, Ane, Larrakoetxea, bai. Mostajo jauna, Larrakoetxea anderea. Ba gauz, ezta? Venga, mozioen atalean sartzen gara, EH Bildu taldearen mozioa, Aldapa auzo kableatu elektrikoa lurperatzeko eskaerari buruzkoa. Zeinek defendatu behar du Bilbao Andrea zu? Bai, neu. Zure bere hitza. Bai, egunon guztioi. Getxoko udalerrian berehalako arreta eskatzen duen egoera bat dago. Aldapa auzoan aireko dorre elektrikoak oraindik ere egotea. Auzo horrek nabarmen kontrastatzen du udalerriaren gainerakoekin. Salbuespenak salbuespen, auzo gehienetan kableak lurperatuta baitaude. Eta ez dute behintzat horrelako dorre handirik auzoaren erdigunean. Egoera horrek segurtasun arriskuak sortzen ditu Aldapan. Dorre batzuk errepidearen albo batean daudelako. Eta horrek auzokideen bizi kalitatean eragina izan dezake. Aireko posteak gune bakar batean edukitzeak lehen mailako eta bigarren mailako herritarren pertzepzioa sortzen du. Udalaren betea beharra da herri osoan berdintasun baldintza bermatzea. Zenbait eremu azpiegiturari eta oinarrizko zerbitzuei dagokionez atzeratuta gera ez daitezen. Zutabe elektrikoak eta aire kableak arriskutsuak izan ditezke ekaitzak edo haize bortitzek istripuak sortu ditzatekelako. Lurperatzeak arrisku horiek gutxituko lituzke auzotarrei lasaitasun handiagoa eskainiz. Kableak lurperatzeak hiri paisaia hobetzen lagunduko luke eta udalerriaren irudiarentzat antiestatikoak edo degradatzaileak izan daitezkeen elementuak kenduko lirateke. Batez ere, jendea bizi den edo jendea biltzen den eremuetan. EAeko araudietan bete behar espezifikorik ez badago ere, lurperatzea eremu urbanizatuetan gomendatutako praktika da, udalerrien modernizazio eta berrikuntza helburuekin bat etorriz. Kableatu gehiena lurperatuta dituen udalerri batean egoera horrek bere horretan jartzeak bertako biztanleekiko abandonua irudia ematen du. Arazo hau konpontzeak auzokideen bizikalitatea hobetuko luke zeharo. Horregatik guztiagatik, urrengoa eskatzen diogu Getxoko udalbatzari. Aldapa auzoan dauden tentsio handiko kableen lurperatzeko bideragarritasuna teknikoki ebaluatzea. Dagokion konpainia elektrikoarekin negoziatzea, konpainiaren hobekuntza plangintza jarduera hau sartu dezaten. Hirugarrena, bilatu dadila finantzaketa EAeko edota estatuko diru laguntzen programen bidez. Azpiegituren modernizazioaren edo jasangarritasunarekin lotutakoak. Defentsa jarraituko duzu? Ez defentsara pasatuko nintzateke. Bai, zeharkakoa dagoela. Bai. Parkatu.
Mozio Andrea, irakurriko duzu, mesedez? Bai. Aldapa auzoen kableatu elektrikoa lurperatzeko proposamenari egindako transakzio zuzenketa. Aldapa auzoan kable elektrikoa lurperatzeko proposamenari buruz Euskal Herria Bildu talde politikoak aurkeztutako mozioaren azaldutako alderdi orokorrarekin bat etorriz, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Ezkerra PSE, Euskadiko Ezkerra barkatu, honako mozio transakzionala proposatzen dute. Zuzenketa transakzional honen bidez, mozioaren edukiaren zati bat partekatzen da eta gogoratzen da udalak urte batzuk daramatzala modu koordinatuan lan egiten banatzaile elektrikoarekin horrelako jarduketak egiteko. Eta udalak bere egin hartzen duela obren zati zibila eta konpainia elektrikoak lurperatzen egiten den lan teknikoarekin. Horregatik, guztiagatik, erabaki proposamen hau proposatzen da. Banatzaile elektrikoari eskatzea Aldapa auzoko linea elektrikoa lurperatzeko beharrezkoak diren jarduketak egin ditzala, udaletxea eta konpainia elektrikoa artean koordinatuta eta planifikatuta lan eginez. Gainerako puntuak, kentzen dira, kanporazten dira. Hori da, eskerrik asko. Bale, zeharkakoa... Zeharkakoa? Onartzen dugu, Onartzen duzue? Orduan, esan beharra hori, posik hartzen dugula, zeharkakoa. Uda gobernuak aurkezten digun zeharkakoarekin eta goko onartzen duguna, mozionen helburua betetzea lortzen dugulako, aldez aurretik hau ere eskatuta bagenuen ere. Eta, ikusten da, gobernua mugitu egin dela, enpresa elektrikoarekin hitz egin eta akordioa erdietzi dutela. Ondorioz, 2025 urtean, dorre elektrikoak ezabatuko dira Aldapa auzoan, jakin badakigu tarte batean, saia izan daitekeela eremu pribatuak badaudelakoan eta zailtasun, egingo delakoan gaude. Eta esan bezala, mozioa bere helburua bete du eta beste zerbait ere erakutsi digu. Nahi izan ez gero, gauza simpleagoak egin daitezkela, arinago eta herriarentzat hobeak direnak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna? Bai, eskerrik asko alkate anderea. Ez da lehenengo aldia, osoko bilkura honetan eztabaidatzen duguna honi buruz. 2017an zehazki gure taldetik aurkeztu genuen mozio bat lurperatzeko linea elektriko horiek, aireko linea elektrikoak lurperatzeko Aldapa auzoan. Eta jakin badakit Alderdi Popularrak hori egin izan duela, aktak irakurri ditudalako. Alderdi Popularrak behin baino gehiagotan aipatu egin du gai berbera, baina proposamena edo eskaera ez da soilik mugatzen eremuenetara. Osoko bilkurara ez da mugatzen. Izan ere, bertako auzokideen, Aldapa Zubietazeko auzokideen eskaera historiko bat da. Auzo prozesu parte hartzailean, 2008an, eskaera hau egin zuten bertako herritarrek. Beraz, gai hau, oso urrunetik dator eta urteak daramatzagu eskatzen eta aldarrikatzen. Egia esan, ordutik ona, geroztik, ez genuen informazio gehiagorik honen inguruan, ez genekien gobernu taldeak urratsak eman zituen horri buruz. 2017ko eztabaidan egia da, aipatu zela, eratu zela lantalde bat, gai horiei aurre egiteko, enpresaren eta udalaren arteko gaiei aurre egiteko, baina ez genekien berririk zegoenik horren inguruan. Zeharkako emendakina ikusita, ematen du, urte batzuk daramatzagula lanean, koordinazioan, banatzaile elektrikoarekin. Koordinazio lana dagoela, ematen du, proposamen bat dago, udalak bere gain hartzeko obra zibila. Bi parteek hartuko dute bere gain lana. Batek obren parte zibila eta besteak hartuko du lurperatzearen parte teknikoa bere gain. A priori, konponbide ona dela ematen du. Eta argi dago, alde bozkatuko dugu, la mozioaren alde bozkatuko dugu. Eta zeharkakoaren alde bozkatuko dugu ere bai, noski. Horrela, auzoak urte askoan eskatutakoa lortuko duelako. Horrez gain, talde desberdinok ekarri dugu osoko bilkura areto honetara eskaera hau, eta ados gaude ezin direla sortu lehen mailako eta bigarren mailako auzoak. Beraz, proposamenaren alde bozkatuko dugu, zeharkakoaren alde, eta zain egongo gara, ikusiko dugu, zenbat denbora gehiago behar den,
ejecución de esta obra obra hau egikaritzeko. este acuerdo que se menciona en la enmienda transaccional se lleve a cabo. Edo ikusiko dugu zenbat denbora behar den zeharkako emendakinean proposatutakoa egiteko eta batzordetan jarraipena egingo diogu. Mila esker. González jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, ados gaude, nola ez? El interés por mejorar la calidad Interesgarria dela bizikalitatea hobetzea aldapaseko herritarrentzat. Eta ulertzen ditugu keskak, bai teknikoki, a nivel de seguridad caudal. bai segurtasunari dagokionez. Hala eta guztiz ere garrantzitsua da argitzea puntu batzuk. Lehenik eta behin, aireko kableatuak araudia bete behar du eta ezin zaio eskatu konpainiari lurperatzeko. Hala eta guztiz ere kableak lurperatzea gomendagarria da, baina ez da bete behar bat. Hortaz, ezin dugu horrelako errekenimendurik egin araudiaren muga kontuan hartu gabe. Finantzazioari erreparatuz, udaletik ez gaude prest kostu osoa gure gain hartzera. Udal funtsekin, noski, ez da finantzatuko dugun neurri bat, erabat finantzatuko duguna. Zinegotziak esan duen bezala, EAJ-ko bozeramaileak esan duen bezala, parte zibila hartuko dugu gure gain besterik ez. Ulertzen dugu, azpiegitura hauek, konpainiek kudeatu behar dituztela. Hori dagokielako, gainera apo berrian lurperatzea aurre ikusten da. Eta horrek bermatuko du berrikuntzak egin ahala hobekuntza hori kontuan hartuko dela. Eta guk, zeharkakoan proposatzen dugu, konpainia elektrikoari eskatzea modu koordinatuan eta planifikatuan egin dezala lurperatzea Aldapaz auzoan. Eta baterako lanarekin uste dugu, konponbide bat aurkituko dugula onuragarri izango dena herritar guztientzat, udal baliabideak erabili gabe, ekintza hau dagokiolako konpainia elektrikoari. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Elorza jauna. Buenos días, gracias. Egun hon eta eskerrik asko alkate anderea. Hombre, después de 14 años... 14 urte eta gero, 14 urte igaro dira, bai. Este tema lo defendió Marisa Rue por el... Marisa Ruek defendatu zuen hau 2017an eta gerora beste talde batek, hori 2010an izan zen. Eta gero 2017an beste talde batek proposatu zuen udal talde popularrak eta besterik gabe, ama esango dut alkate andereak esan duen bezala urte asko pasatu dira erabakia hartzeko. Eta esan duzue, ea posible den konpontzea. Eskertzekoa izango litzateke ahalik eta lasterren konpontzea. Hainbeste urte eta gero nik uste dut emaitza berehalakoa izango dela. Gustatuko litzaidake gogoraraztea honako hau. Ez naiz hasiko kontu juridikoekin, nahita ez bete behar diren edo ez dut hori esango, beste pertsona batzuk daudelako horretarako, baina mozioak batzuetan auzokidek bultzatzen dituzte eta parte hartze erakunde bultzatzen dituzte mozio batzuk eta horrelako kasuetan behartuta gaude kontuan hartzera. Eta ezin dugu esan, ez denez derrigorrezko hartugu egingo. Nik uste dut, hori ona dela. Mozioen zentzua zeharkakoa denean, eta pertsona batzuek hori eskatzen digutenean, bete behar ditugula eta egikaritu behar ditugula. Arazoa konpontzeko azkenik gustatuko litzaidake aipatzea honako hau. Ziurazki, ez daude hainbeste dorre Aldapazetik kanpo, baina aireko kableen arazoa garrantzitsua da. Negurin, maila bat dago, telefonia kableak, kable elektrikoak eta beste kable batzuk gehituta. Eta nik uste dut, gobernu taldea konpondu beharko lukeela arazo hori udalerri osoan, ez soilik Aldapa auzoan. Apurka hori egin beharko luke, konpainia banatzaileen laguntzarekin, Iberdrola, Endesa eta enpresa horiek kudeatzen dute, banaketa eta horiekin konpondu beharko litzateke arazo hau, bai Aldapazen, bai beste auzo batzuetan, eta mesedez, ez daitezela igaro beste 14 urte edo gehiago. Mesedez, azka dezagun kontu hau ahalik eta lasterren konpontzeko alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bai. Ocio Andrea. Eskerrik asko alkate anderea. Bueno, lehenik eta bain, eskerrik asko, eskerrek eman nahi dizkiot EH Bildu talde politikoari, aurkeztu dugun transakzionalari emandako babesagatik. Eta bueno, pues desde el ayuntamiento... Udaletik. Zeharkakoan esan bezala, eskatuko diogu banatzaile elektrikoari egin ditzala lurperatzeko lanak. Tentsio altuko kableak lurperatzeko Faduraso kaletik Aldapa auzoan beste tarte bateraino. Garrantzitsua da eskuartze hori egitea.
bizi kalitatea hobetzeko herritarren artean eta hiri paisaia hobetzeko, eta hortaz lan egingo dugu jarduketa hau gehitzeko urrengo hobekuntzetan udalerri osoan, eta gogorarazi behar da linea elektrikoen lurperatzea, bai tentsio altukoak direnean, bai tentsio basukoak direnean, prozesu konplexua dela eta plangintza egin behar dela eta koordinazio egin behar dela banatzaileekin eta baliabide espezifikoekin. Ez dugu bete beharrik eta ezin ditugu telekomunikazioetako enpresak behartu, ez da sare elektrikoko banatzaileak behartu. Ez dugu eskumenik behartzeko hori guztiak eta ez dugu eskumenik obra horiek egikaritzeko, izan ere indarreko araudia betetzen dute. Denbora luze daramagu koordinazioan lan eginez enpresa arduradunekin eta zentzu horretan udalak normalean obraren parte zibila egiten du eta banatzaileek eta telekomunikazioetako enpresek lan teknikoak egiten dituzte, hau da, parte mekanikoa egiten dute. Eta horren adibide argia da Portu Zaharreko adibidea. Iaz, erabat egin genuen lineen lurperatzea eta horrek hobekuntza handia ekarri dugune horretan eta proiektu horiekin ikusten da modu eraginkorrean aurrera egiten dugula gure azpiegiturak modernizatzeko eta horrek erakusten du konpromisoa dugula Getxoren etengabeko hobekuntzarekin. Mila esker. Beste norbaitek, ez, beraz bozketara pasatuko ginateke, aldeko bozkak, hau batez onartua geratzen da. Eta, honez beste, 183. puntura pasatuko ginateke, Bildu taldearen mozioa Musike Barriko sarrerak komisio gehigarririk gabe erosteko plataforma publikoa sortzeari buruzkoa. Zeinek defendatzen, Zelai Andrea. Kultura jasotzea oinarrizko eskubidea da, eta pertsona guztien eskura egon behar du, haien egoera ekonomikoa edozein dela ere. Hala ere, gaur egun, Musike Barriko ekitaldietarako sarrerak Kutxabanken plataformaren bidez soilik eros daiteke. Eta horrek kostu gehigarri bat dakar erosetako sarrera bakoitzeko, zerbitzu horrek aplikatzen dituen komisioak direla eta. Gainera, sarrerak lehiatilean zuzenean erosteko aukera ere badago, baina ordutegi mugatuarekin, jende askori sarrera oztopatzen diolarik. Lehiatilearen ordutegia honako hau da. Astelehenetik ostiralera, 10:00 ordu 1:30 eta 4:00 7:30. Eta ikuskizunak hasi baino ordu bete lehenago. Eskuragarritasun mugatu horrek sarrerak erosteko aukera mugatzen du, batez ere lanagatik edo bestelako konpromisoengatik ordutegi horietan bertaratu ezin direnentzat. Beraz, egungo sistemak ez du udalerriko pertsona guztientzako erabateko irisgarritasuna bermatzen. Horregatik uste dugu Getxoko udala kulturarako sarbidea errazteko erantzunkizuna duela. Berrezkoak ez diren oztopo ekonomiko eta logistikorik sortu gabe. Sarrerak erosteko plataforma publiko bat sortzea, komisiorik gabekoa, eta sarbide zabal eta malguagoa eskainiko lukeena. Neurri positibo eta beharrezkoa litzateke Musike Barriko kultur ekitaldiez gozatzean herritarren esperientzia hobetzeko. Honegatik guztiagatik, honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Musike Barriko ekitaldietarako sarrerak erosteko plataforma publiko bat sortzea. Getxoko udala kudeatu, herritarrek sarrerak zuzenean eta komisio gehigarririk ordaindu gabe eskuratzeko aukera izan dezaten. Defentsa? Kulturarako sarbidea oinarrizko eskubidea dela esaten dugu mozioan, eta da, eta pertsona guztientzat bermatu behar dela, haien egoera ekonomikoa edo baldintza pertsonalak direla, edozein direla ere. Bereziki, jarduerak udal batek antolatzen edo sustatzen dituenean, erakunde publiko batek herritarren ongizatea eta aukera berdintasuna bermatzea izan behar duelako helburu. Gaur egun, Getxon, kultur ekitaldietarako sarrerak saltzeko sistemak, gure ustez, oztopo ekonomiko eta logistikoak ditu. Batetik, sarrerak erosteko eskuragarri dagoen plataforma bakarra Kutxabankekena da, eta sarrera bakoitzeko komisio gehigarri bat kobratzen du. Eta horrek gain kostua dakar, justo herritarrentzat. Kargu gehigarri horrek sarrerak arestitzen dute,
eta erosteko ahalmen txikiagoa duten pertsonei eragiteaz gain, kulturarako sarbidean berdintasun printzipioa ere kontra egiten du, beharrezkoa ez den oztopo ekonomiko bihurtzen ari baita. Ondorioz, kultura biztanleriaren sektore ahulenetik urruntzen dute. Gainera, sarrerak zuzenean lehiatilan erosteko aukera ordutegiz eskasak mugatzen du, eta horren ondorioz pertsona askok, batez ere lan egiten dutenek, edo bestolako konpromisoak dituztenek, ezin dira ordutegi horietara egokitu, eta beraz, sarrerak erosteko eragozpenak dituzte. Sarrerak saltzeko ordutegiaren malgultasuna falta hori muga garrantzitsua da, eta ez die erantzuten herritar guztien beharrei. Inguruan, baditugu hainbat adibide, bat jartzearren sopela, sopelak sarrerak erosteko erabiltzen duen sistemak, herritarrei komisio gehigarririk gabe erosteko aukera ematen die. Eta horrela, kulturarako sarbidea errazten da, oztopo ekonomikorik gabe. Eredu hau, eraginkorra eta eskuragarria dela erakutsi du sopelako biztanlentzat, eta horrek ikusten du, posible dela Getxon antzeko irtenbide bat implementatzea, gure behar eta ezaugarrietara egokituta beti ere. Arrazoi horiengatik, uste dugu, Getxoko udalak baduela ardura, herritar guztiek kultura bete-betean eskura desaten bermatzeko, oztopo ekonomiko eta logistikoak kenduz, nahiko garestia badaia. Udalak berak kudeatutako sarrerak erosteko plataforma publiko bat sortzeak, aukera emango luke herritarrek sarrerak modu eskuragarriagoan eskuratzeko, komisioa gehigarririk gabe eta ordutuegi malgutasun handiagorekin, egora pertsonal eta lan egora desberdinetara hobeto egokituz. Sistema publiko horrek berrezkoak ez diren aparteko kostuak ezabatzeaz gain, udalerriko bestalde guztientzako irisgarritasun orokorra hobetuko luke, aukera berdintasuna, eta kulturaz murrizketarik gabe gozatzeko eskubide unibertsala sustatuz. Eskerrik asko. Benito jauna. Eskerrik asko berriro ere. Bueno, uste dut denok egongo garela ados komisio hauek desagerraraztearekin. Edo zein ekitalditarako sarreretan ez lirateke aplikatu beharko, edo nolakoak badira ere. Izan ere, sarreraren prezio ordaintzera goazenean, sarri, molestatzen gaituzte aholakoak, ez da? Askotan azken prezioa, modu abusiboan loditzen dute. Eta kudeak eta gastu hau gainera batzuetan aplikatzen da erakunde publikoek antolatutako sarreretarako. Getxoko udalak antolatutakoetarako esate baterako. Gaur esate baterako, Andres Isasiko zineklubeko zerbaitera, joan nahiko bagenu, bai, sarrera ordainduko genuke, baina kudeak eta gastuak baitere, 1,0 bederatzi. Beraz, sarrera batek 3 euro kostatu ordez, 4 piku kostatuko luke. Eta hori, sarrera bate erosteko amagoa egin ja lortu dugu, eta hori gertatzen da gainerako ekitaldekin musike barri, musika eskola, Romo kulturetxea, egia da badaudela alternatiba gehiago, lehiatilarena esate baterako, baina lehen esan dugu ordutegi aldetik zailtasuna daudela, ordutegi mugatua duelako, eta horrek azken finean mugatu egiten ditu sarrerak erosteko aukerak, behintzat pertsonan erostekoak, eta komisioak egitekoak. Nola nahi ere, etzaigu irten bidea iruditzen izan ere, aukerarik azkarrena eta erosoena eta jenteak gehien erabiltzen duena, plataforma digitala erabiltza da. Ikusi izan dugu beste leku batzuetan, jada, badutela plataforma propio bat, esate baterako Bergararen kasua da, eta plataforma propio ez dutenen kasuan ere, enpresa baten bitartez egiten da eta ez dira kudeak eta gastuak kobratzen. Hori segertatzen da esate baterako Urdulizen kasuan. Beraz, planteamentua argia da.
Eta zergatik ez dugu hemen probatzen, zergatik ez daukagu plataforma propio bat. Eta gainerako udalak errespetatzen ditugu, baina gu benetan uste dugu, 15.000 biztanleko herri batek izan badezake, Getxok ere izan dezakela. Eta uste dut gaudela momentu egokian, hau bezalako kontuak planteatzeko. Izan ere, digitalizazio prozesuan gaude pilpilean, eta horregaitzik iruditzen zaigu oso momentu egokia litzatekela, kudeaketa gastu hau desagerrarazteko. Horrela gainera, erraztu egingo genuke izapidetze bidea eta merketu ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon. Bueno, udalerri askok erabiltzen dute Kutxabanken plataforma sarrerak erosteko. Bilbo, Zarautz, Basauri, Arrasate, Tolosa, Lasarte, Balmaseda, Hernani, Leioa, Barakaldo, Derio, Zeia, eta bar luze bat, baina Kutxabanke komisio bat kobretu arren, erabiltzaileek zein kudatzen dutenek, Kutxabankeko webguneak azken finean udalaz gaindiko gardentasuna ematen digu, segurtasuna ematen digu eta irisgarritasuna bermatzen du baita ere. Eta horregaitik operadore kultural publiko gehienak barne hartzen ditu beste, sarrera bat hartzen dugunean, hau ere integratuta agertzen da eta beraz programazioaren fusioa errazten da. Sistema honek areagotu egiten du kultur jardueren irizmena, bizibilitate gehiago ematen zaie betxonez biziz diren pertsonentzat, eta esan bezala eskaintza kulturala hobetzen da. Eta eizulen ere hau da plataformarik erabiliena herritarren partetik. Eta bete egiten du Getxoko kultur programazioa zabaltzearen helburua. Ados gaude Bilduk esandakoarekin. Guztion eskubidea da kulturara sarbide izatea, baina ez gaude ados esatearekin 0,80 euro gehigarriko komisioa oztopo ekonomikoa dela esatearekin. Uste dugu benetako oztopoa eskaintza kulturala doakoa dena behintzat faltan egotea dela. Asko sanitzagoa izango liteke eta irisgarriago, baina hori beste eztabaida bat da. Bestalde, Alderdi Sozialistatik uste dugu plataforma publiko bat sortzea ez dela irtenbide eraginkorra, ez dela egokia, kostu handiak ekar ditzakelako eta horrez gain kudeaketa publikoa eska dezakelako. Eta horrek azken finean, moteldu egin dezake funtzionamendu plataformaren kasuan, gainera gaur egungo ordutegiak takilaren kasuan jada nahikoa dira eta aukera nahikoa eskaintzen da biztanleriaren zati handi baterako. Gainera pertsona askok nahiago izaten dute erosketa digitala egitea erosoagoa delako eta beraz sistema hibridoa jada estaltzen ditu preferentzia desberdinak. Adierazitako guztiagatik ez dugu babesteko mozio hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko alkate Andrea, eta egunon guztioi. EH Bilduk mozio honetan eskatu du plataforma publiko bat sortzeko komisiorik gabe erosial izateko musikebarriko ekitaldietarako sarrera. Talde proposatzaileak arrazoi nahikoa ematen ditu honen inguruan eta egia da musikebarrirako sarrerak lehiatilan gain interneten bakarrik lor daitezkela Kutxabanken plataformatik eta beraz komisio bat ordaindu behar da. Kudeaketa gastuengatik, komatxo artean. Hau, musikebarrin gertatzen da Alderdi Sozialistak esan du, baina bebai gertatzen da udal antzoki gehienetan. Eta EH Bildu gobernatu izan dituen kasu batzuetan Durangon edo gaur egun Arrigorriagan. Eta horietan ez dute plataforma publikorik sortu, baina plataforma publikoa bai badagoen tokian, edo komisioa ordaindu behar ez den tokietan, esate baterako Galdakao da. Nik beste egunean probatu nuen eta ezin izan nuen sarrerarik erosi, ezin izan nuen nire mugikorretik ezer erosi.
baina beste telefono mugikor batzuekin ere probatu nuen eta ezin izan nuen. Aipatzen da leihatilen irekiera ordutegia. Behar bada ikusi beharko genuken leihatila bakoitzan zenbat sarrera erosten diren eta modu telematikoan zenbat. Argi dagoen bezala, publikoaren arabera, ikus ditzakegu aukera desberdinak, baina ikusi beharko dugu kultura sailaren bitartez edo ze informazio daukegun. Eta askotan esan izan dugu, sarrerak Kutxabanken plataformaren bitartez erosten direla, leku askotan, eta Euskalduna Jauregiaren kasua ere bada. Hori ere titulartasun publikoa da, kasu honetan Foru Aldundiarena. Eta Euskalduna Jauregirako ere sarrerak erosi nahi ditugunean, horien plataformaren bitartez, kudeaketa gastuak kobratzen dira eta badakigu getxostar asko Euskaldunara joaten direla. Eta jakin izan dugu, EH Bilduk aurrekontu akordio bat lortu duela Bizkaiko Foru Aldundiarekin, eta hori guztiok ikusi izan dugu, egun hauetan begira. Akordio horretan ez da agertzen behin ere ez da esaten kulturaren inguruko ezer. Aprobetxatzen ezaketen aukera, Euskalduna Jauregia ere tartean sartzeko eta esateko horrek ere kudeaketa gastuak kobratuko dituela online erostearren sarrerak, eta ez duzuelakorik egin. Badakit, azken finean erraztu behar dugula kulturarako sarbidea. Horregaitik posten gaitu, hain zuzen ere, ikustea, atzo esan genuen bezala, 2025an errealitate izatea, karne kulturalaren sorrera. Erosten dutenek, azken finean abantaila batzuk izango dituzte, esate baterako musike barrirako deskontuak, edo beste batzuetarakoak, Andres Isasirako esate baterako, eta beraz lehentasuna emango zaie, erosteko sarrerak, eta gero gainera, antzokien euskal sareko parte diren antzokietarako ere deskonto izango dute. Horregatik diogu, EH Bilduren proposamen hau asmonekoa dela, baina zalantza sortzen dituela ere bai. Horregaitik, ez du galbo bostatuko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea, egun ondan hori. Gaur EH Bilduk dakargun mozioan, martxoko artezkaritza batzordean jorratu genduan, eta martxotik eta bendura, esan aurreratuko dutzuet ez dela ezer aldatu, honen inguruan. Aitatzekoa dabe, antzadanez musike barriko sarrera bakarrik dakarzela arazoak, eta musike barrirako sistema bat eduki behar dugula, eta RK eta Andres Isasirako ondo dagoala daukagun gaur eguneko sistema. Beraz, honek aitatuta aurrera egingo dut. Alde batetik, plataforma publikoa garatzearen eta mantentzearen kostu altua. Crear y operar una plataforma pública. Plataforma publiko bat martxan jartzeak esaten du garapen, implementazio eta mantenimendu gastu gora egingo dutela. Eta horrek zer barneatzen du garapen teknologikoa, diseinua, programazioa, zerbitzariak, eguneraketak, zibersegurtasuna, erabiltzaile datu pertsonala babesteko, sistema kudeatzeko giza baliabide espezializatuak, edo 24 orduko arazo konponketa. Gastu hauek ez ziren izango bakarrik hasieran, behin eta berri egin beharrekoak baizik, izan ere plataforma teknologikoek eguneraketa eta hobekuntza konstanteak behar dituzte. Hau, edo fi hau, kontsumitzaileak ordaintzen dauz. Plataforma publikoa garatu eskero, aitatutako kostu guztiak gainontzeko herritarrei leporatuko litzakioz. Es decir, estarían pagando toda la ciudadanía. Herritar guztiak egongo lirateke ordaintzen, erabiltzaileena bakarri diren gastuak. Era honetan, udal plataforma propioak garatu eta mantentzaren kostua beste udal proiektu batzuetara bideratu ahal izango litzateke. Edo beta esan da, dagoeneko bideratzen doguz. Eta gogoratu, sarrera takilan erosi eskero, ez dago kostu hau. Egia da, takila ez dagoela zabaliko eta labordu, baina beste herri batzuetan, aitatu dozu esan herri batzuetan, goizean bakarrik dago zabalik. Eta guk goiz eta arratsalde daukagu zabalik. Gero kontuan eduki behar dozue, prezio publikoa kalkulatzerako orduan, araudi foral bat dagoala, norma foral, eta honetan, kostu honek ere erreperkutitu egin barko litzateke sosta bere. Beraz, edo herritar guztiek ordaintzen dabez, edo zuzenean kobratu egiten dira. Beraz, azkenean kostu hau, erabaten edo bestean, ordaindu egin barko litzateke prezio publikoa kalkulatzerako orduan.
Bigarrenez, kudeaketa publikoan inefizentziak, egongo litzatekez. Ideiak, bai esan, itxura interesgarri eukileike. Baina, esperientziak dino, zertarako garatu erramienta propioak dagoeneko merkatuen existitzen badira. Kudeaketa publikoan inefizientzia osoa sortuko leuke norberarenak garatzea. Gaur-gaurkoz daukagun eredua efizientea da. La colaboración actual permite que la... Castellano, gaur egungo lankidetzari esker kudeaketa teknologiko eta operatiboa tiketin arloko jente espezializatuak daramatza. Eta jada badut esperientzia hau bezalako baliabidetan, azpiegitura esperientziak eta laguntza tekniko eskainiz eta horregatik zerbitzua eraginkorra eta fidagarria da. Eta ez dago beharrik udalak bere gain hartzeko onelako ardura operatibo konplexurik. Martxoan esan genduan moduan, inguruko hainbat eta hainbat herrik kudeatzen dabe euren ekitaldiak sistema honegaz. Ez todaz barriz aitatuko, dagoeneko gure kide batzuek aitatu dabez, eta publikoak ez antzoki pribatuak ere erabiltzen dabe plataforma hau. Beraz, lurralde honetako Euskadiko agenda kultural nagusinetetik kanpo geratzea supasatuko leuke gaurko plataforma hau garatzea, dozuek proposatzen dozuen plataforma garatzea. Beraz, tiketera LSB erabiltzen da, tiketera eta agenda moduan, Euskadiko agendarik potentena da kulturaren munduan, beraz, komunikazio erramintarik potentenatetik kanpo geratuko ginateke. Beraz, jendearen ohiturak aldatu beharko litzatekez, jendeak ja dagoeneko ohitura bat daukanean, kultur programazioa ezagutu gura dagoenean eta kultur programazioa erosi gura dagoenean nora joan badakialako. Eta ez dago egon behar leku batetik bestera saltoka sarrera bat erosteko. Adibidez, Arriagan ikusi gura bat antzeslan bat, badaki nora joan eta hor erosiko. Eta bide batez, abeitu musike barren edo herrikaen zer dagoan. Beraz, horbe jendeak kultur konsumoa handitu leke. Baten ikusten dagoelako zer dagoan, eta leku berean ikusten dago gainontzeko antzokietan ere zer dagoan. Beraz, erabiltzailearentzako onuraduna da. Beraz, gaur-gaurkoz, martxoan esan genduan moduan, daukagunagaz jarraituko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai. Bai, bueno, ni bukatuko naiz bakarrik etxora, bai. Hemen hainbat kontu ezberdin, getxotik kanpoko kontu ezberdinak aipatu baitira. Egia da, martxoan komentatu genuela, eta egia da ere bai, martxoan komentatu genuela, batzeudela beste plataforma batzuk aukera ematen dutenak komisio gehigarri hori kobratzen ez dutenak. Ez dira publikoak, baina egia da, herritarrengan ez dutela gainkarga hori suposatzen. Seguru zalantza sortzen diguna da, ekintza publiko batetik, herritarrak entitate pribatu bati ordainketa bat sortzen diogunean, ekintza publikoa berez baldin bada. Eta gogoratu nahiko nuke, badagozela beste hainbat gauza, denon artean ordaintzen ditugunak, zerbitzu publiko asko, denok, gero, herritar guztiok ez ditugunak erabiltzen, behar ez dugulako edo beste interes batzuk ditugulako, eta horiek ere bai, denon artean ordaintzen dugu. Orduan, nik uste dut, guk ez dugu, behintzat, ondo eta aztertzea, interesgarria izango litzatekela, eta ez konformatzea, eta ez dut zalantzan jartzen plataforma hori ondo dabilenik edo ez, argi dago ondo dabilela, baina guk ez dugu ez duela betetzen entitate publikoek eukibarko dituzken helburuak. Buelta bat eman, aztertzea, ez egitea beste batzuek egiten dutenak, gu egitea, hemen esan da, batzuk txartu egiten dutelako besteak ez dugu txartu egingo. Bueno, kultura arloan aintzindari garen einean, kultura arloan getxo lehen lerroan mantendu nahi dugun einean, pausuak eman ditzazke gure bai, rostopotz txiki hauek kentzeko bidean. Beste norbaitek? Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Zineforumaren kasua berriro begiratu dut eta egia da. Zinekluban egia da, abenduaren 20an, Andres Isasi, 350, gehi bat 80, kudeaketa gastu gaitzik, 451. Beraz, kudeaketa gastu hau kobratzen zaie kulturetxeko ekitaldi guztien kasuan.
entiendo los argumentos... Nik ulertzen ditut emandako arrazoiak, Luego no los comparto, o sea, no... baina ez nator bat hoiekin. En dejar de cobrar o repercutir a los vecinos y vecinas de Getxo ese euro de gestión... Nik ez dut uste herritarrek ordaindu behar dutenik komisio hori. Badaude udal batzuk askoz txikiagoak direnak, eta beraien plataforma propioa dute. Eta esan da, ez da, plataformaren webgunean sartzen bagara, behar bada erosi dezakegu Arriagako bat eta Getxo Kulturako beste bat, baina nik esango nuke normalean erosketa nagusiak Getxo Kulturaren webgunaren bitartez egiten direla, eta gauza bera gertatzen da, hainbat eta hainbat plataforma daudenean, enpresa pribatuenak. Las que funcionen a través de otra plataforma distinta a la que usa Plataforma desberdin bat erabekiko bagenu, webgune askotatik kanpo geratuko ginatekela. Baina esan bezala nik uste dut digitalizazio prozesua aprobetxatu beharko dugula buelta bat emateko honi eta plataforma propio bat izan beharko dugula. Webgunearen bitartez funtzionatzen duena. Beste norbaitek? Uriarte Andrea? Bai, lehenengo jakin gurako neuke a ver cuál es el volumen de zein da sarreren volumena eta ekitaldi kopurua udal txiki horiek kudeatzen dutena, esaten duzue plataforma propia dutela. Zenbateko volumena kudeatzen dute eta nola kudeatzen dute hori guztia? Izan ere, Getxoren volumena, Oianek esan bezala, Getxon aitzindaria gara kulturan eta horrela izaten jarraitu nahi dugu. Lehenengo lerroan egoten jarraitu nahi dugu. Beraz, esan zenbat ekitaldi kudeatzen dituzten plataforma propio horiekin, eta eskerrik asko Oianeri aitorpena egin duelako, kultura arloan zein egoeratan gauden. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara beraz. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioak, Partido Popularra. Eta honez beste, 185. puntura, ez 184. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu udal taldearen mozioa udalak lurzoru publikoak ez saltzeari buruzkoa. Rodríguez jauna. Getxo udalerriak gero eta etxebizitza krisi handiagoari aurre egin behar dio. Batez ere etxebizitza eskuragarrirako sarbideari dagokionez. Etxebizitza sozialen eta arrazoizko alokairua etxebizitzen gabezia herritarren sektore ahulenei eragiten zaie, eta horrek desberdintasun handiagoa sortzen du, eta zaildu egiten du baliabide gutxien dituzten pertsonak udalerrian sartzea. Egoera horren aurrean, lursail publikoak Getxoko bizilagun guztien jabetzakoak direnak, etxebizitza sozialak eta alokairukoak sortzeko erabili beharko lirateke, higiezinen merkatuari saldu beharrean. Hala ere, azken aldianetan, Getxoko udalak salgai jarri ditu lurzoru publikoko hainbat lursailok alokairuzko etxebizitza babestuak eraikitzeko erabili beharrean. Lurzoru publikoak herritarren bizileku beharrak asetzeko erabili beharrean saltzea, interes orokorraren aurkako erabakia izateaz gain, higiezinen espekulazioaren ere laguntzen du. Etxebizitzaren prezioak ere are gehiago igoz eta familia askori etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera kenduz. Gaur egun indarrean dagoen etxebizitza plana 2009koa da, eta dio, udal lurrak etxebizitza babestuak eraikitzeko erabilitako lurzorua handitzeko erabili behar direla. Getxoko herritar guztiei etxebizitza eskubidea bermatzeko helburuarekin. Hala ere, ikuspegi horri jarraitu beharrean, udal partxelen salmentaren aldeko autua egin du gobernu taldeak, herritarren beharrei erantzun guztien, etxebizitza sozialen parkea sortzera bideratu zitezken baliabideak desbideratuz. Getxoko udalak ez du etxebizitzaren krisia aurre egiteko plan zendu eta eraginkorrik, eta lur publikoen salmenta ez da egiten bide egokia. Lehentasuna, etxebizitza sozialak eraikitzea eta alokairu eskuragarrirako politikak ezartzea izan behar da, pertsona guztiek etxebizitza duina izatea bermatzeko.
Azaldutako guztiagatik, Getxoko udalbatzari honako erabaki hauek hartzea proposatzen diogu. Etxebizitza babestuak eta alokairu sozialekoak eraikitzeko erabil daitezkeen beste lursail publiko batzuk salgai ez jartzeko konpromisoa. Beti ere lursail horiek interes sozialeko helburuetarako soilik erabiliko direla bermatuta. Lursail publikoaren bat saltzea erabakitzen baldin bada, lortutako diru sarrera guztiak alokairuko etxebizitza babestuak eraikitzeko eta udalerrian etxebizitza sozialen parke bat sortzeko erabiliko direla bermatzea. Eta bukatu da. Zeharkako bat dago. González jauna, irakurriko duzu? Sí, sobre el, bueno, sobre el aspecto dispositivo. Zedapenei dagokienez, zeharkako hau proposatzen dugu. Getxoko udaleko osoko bilkurak honako konpromiso hauek hartuko ditu. Bat, Getxon babes publikoko araubideren bati atxikita dauden etxebizitzen eskaintza egokia sustatzea lehentasuna emango zaio arrazoizko alokairuari. Horretarako lurzoru arautu eta erabiltzeko mekanismo eraginkorrak garatuko dira eta programazio naiz plangintza neurri egokiak hartuko dira eskatzaien benetako beharrizanei erantzuteko eta lurraldearen gizarte kohesioa bultzatzeko. Bi, lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30ko 2/2006 legean ezarritakoari jarraikiz kudeatzea lurzoruaren udalondarea, Getxoko etorkizuneko etxebizitzaren udalplana gauzatzeko eta lurraldeko administrazio guztiekin lankidetzan etxebizitza eskuratzeko eskubidea bermatzeko. 3. Apo berria eraentzen duen jasangarritasun ekonomikoaren printzipioa oinarri hartuta, etxebizitzari buruzko ekainaren 18ko 3/2015 legean jasotako zehaztapenak egikaritzea. Babes publikoko araubideren bati atxikitako etxebizitzak eraikitze aldera lurzoru alegez erreserbatzeari dagokionez, hirigintza ekintzek sortutako gainbalioetan udalak duen parte hartzea gauzatzeko eta askotariko motatako babes publikoko etxebizitzak nahi zuzkidura bizitokiak kalifikatzeko eta laugarrena Getxoko udal giza parte hartzea EAeko etxebizitzaren aldeko itun sozialetik 2022-2026 sortzen diren lan eta hausnarketa espazioetan. Bai. Lehenengo gauza, esan barru gauza bat, gaur jaso ditugu bi zeharkakoak, biak jaso genituen atzo, eta hori eskertzeko da, ze horrela bintzat, aztertzeko aukera ematen digu. Oraingoan tamalez ezin dugu zeharkakoa onartu. Defentsara pasako zara? Bai, eta ezin dugu zeharkakoa onartu, gure ustez zeharkakoa nahiko, ambiguoa da nahita, oferta adecuada esaten danean, adibidez zein den oferta adecuada batzutan hemen ikusi ditugu horren inguruko esan nahi oso desberdinak, necesidades reales de las personas demandantes, zein da necesidades reales de las personas demandantes. Una persona demandante puede necesitar un chaletazo. Orduan, alde horretatik ezin dugu ikusi, ezin dugu babestu, eta gero bestetik aipatzen da, atea zabal ikusten dela iruditzen zaigu, batetik aipatzen da, etorriko den etxe bizitza plangintza ezagutzen ez duguna, eta nekez babestu dezakegu ezagutzen ez dugun plangintzarik, eta bestetik, PGU daukagu berriro hor gidari bezala, eta oro har esan dezakegu gure ustez, zeharkako honek egiten duena da, lur publikoak saltzeko atea irekita utzi. Eta gu nahi genuena da konpromiso politiko bat lur publikoen salmentaren atea izteko. Beraz, zuzenketa kontrako norabideen dualako ez dugu onartu. Eta atzo behitzen egin duen honen inguruan, ez da, legeak esate ditu zeintzu diren gutxienekoa, baina legeak ez gaitu behartzen lur publikoa behartze saltzera, eta legeak ez gaitu behartzen ez dara finantzaketa mota bakarrera jotzeko, baizik eta beste finantzaketa mota asko egon daitezke. Beraz, lur publikoak eraikigarriak izan daitezken lur publikoak saltzea edo ez, erabaki politikoa da. Eta erabaki politiko horren inguruan sortzen dira arazo asko. Poner más suelo para que se construya más vivienda. Lurzoru gehiago jartzea. Etxebizitza libre gehiago eraikitzeko udalerri honetan zeinean etxebizitza librearen prezioak gehiagizkoak diren jada,
mesede egitea da etxe bizitza mota bati eta horrela mugatuko litzateke lurzoru publikoa etxe bizitza publikorako. Atzo aipatu genuen, eta oso bitxia da. Gaur goizean bertan, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailburua egon da emisora publiko batean eta udalekiko lankidetza aipatu du. Akordio batera heldu da Galdakako udalarekin, lurzorua lagatu diotelako, horrez gain akordioak lantzen ari da Lasarte eta Zumaiarekin, besteak beste eta ematen du. Gauza horiek ez direla getxora heltzen eta hori guretzat oso deigarria da, ezta? Legebiltzarrean eskatzen da lurzorua jartzeko etxe bizitza sailaren esku eta udalei hori eskatzen zaie eta getxok zer egiten du, lurzorua saltzen du, naiz eta etxe bizitza publikoak egin zitezken bertan. Guk zer eskatzen dugu? Atzo aurrekontua onartu zen, baina guk eskatzen dugu ez saltzeko lurzoru hori. Batzuek pentsatuko dute hori ondarea galtzea dela, baina guk eskatzen dugu lurzoru hori erabiltzeko etxe bizitza publikoa eraikitzeko alokairu araubidean. Eta udalak ez badu gaitasunik eraikitzeko eta guk uste dugu baietz, baina eztabaida horretan ez gara orain sartuko. Jar dezala etxe bizitza sailaren esku sailak eraiki desan bertan. Baina guretzat ez da zentzuduna denon lurzoru publikoa eraikitzaile batek negozioa egiteko eta norbaitek oso gutxik ordain ditzaketen pisuak lortzeko. Hori ez da guretzat bideragarria. Eta eskuartu behar da merkatuan. Eta udalak ez du erantzukizunik premia guztiak asetzeko merkatuan. Ez, hori ez da udalaren erantzukizuna. Bere erantzukizuna da, hain zuzen ere, bermatzea herritarren eskubideak etxe bizitza bat edukitzeko. Ez da udalaren eskubidea, barkatu eskumena, €1.000.000 etxe bizitzak eskaintzea merkatuaren parte batek eskatzen duelako. Hori ez da zuen erantzukizuna baizik eta enpresa pribatuena, ez udalarena. Beraz, zer eskatzen dugu? Konpromiso politikoa. Jakinda, konpromiso politiko horrek ideia bat zehazten duela eta baliteke uneren batean akordio batera heltzea eta baliteke etxebizitza publiko edo lurzoru publiko horren salmenta lotuta egotea etxebizitza publikoaren eraikuntzara. Horrela, ados, baina saltzeagatik zain egoteko ez egon ondo iruditzen. Beraz, proposamena da, akordio politiko bat, eraikigarria den lurzorua ez saltzeko, ekimen pribatuari, etxebizitza pribatuak eraikitzeko. Hori da, besterik gabe, oso simplea da. Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Bien, la verdad es que ondo da, bai. compartimos la preocupación que Ados gaude, EH Bilduk adierazitako kezkarekin. Kezkatuta daude lurzoru publikoaren salmentarekin, baina ere gehiago, salmenta hori egiten delako etxebizitza pribatuak eta libreak eraikitzeko. Aurrekontuen eztabaidan atzo Ogasun zinegotziak aurreratu zuen jada zein den udal gobernuaren iritzia honen inguruan. Eta ez genuen hori aipatu atzo, denbora mugatuta zegoelako, baina ikuspegi hori guk ezin dugu inola ere partekatu. Horrez gain, atzoko eztabaidan, EH Bilduko bozeramaileak esan zuen, Eusko Jaurlaritzatik, etxe bizitza sailburua den Denis Itsasok, udalei eskatu die lurzoru publikoa erabiltzeko etxe bizitza babesturako. Hitzez hitz, Denis Itsasok prentzan esan zuen, udalek ezin dute jarraitu kutxak betetzen lurzoruaren salmentarekin. Eta adierazpen hori nahiko esanguratsua da, oso argia da, eta hor utziko dugu. Nahiko argia da berak esandakoa, baina ez da berria hori. Ez da berria, ez da gobernu berriaren adierazpen bat. Hori defendatzen zuen jada aurreko gobernuak, aurreko sailburuak. Beraz, ez da berritzailea, ez da nobedade bat. Ez du zertan aldatu lurzoruaren kudeaketa hori aurretiaz esaten zutelako gobernutik. Eta errealitatea hauze da. Etxe bizitzaren eraikuntzari dagokionez, eraikuntza publikoa sari naiz. Oztoporik nagusia gaur egun babeseko etxe bizitza eraikitzeko, batez ere alokairu araubidean, errentagarritasunik ez duelako eraikitzaileentzat, hori da, zuzen ere. Oztopo nagusia da, lurzoru publikorik ez dagoela eskuragarri bizesak eraikitzeko eta eraikuntza horiek egiteko babes araubidean, batez ere araubidean. Hori gertatu zen Iturribarrin.
etxebizitza publikoko eskaintza alokairuan azkenean bizezak egin behar izan du. Baina horrez gain, eta etxebizitzatik harago bagoaz, aztertu behar da gai hau kudeaketa ekonomikotik eta finantza kudeaketatik. Izan ere aurrekontu honetan onartu da lursail bat saltzea 1.000.000 eurotan gutxi gora bera, baina ez dugu ikusten beharrezkoa denik gaur egun lurzoru publikoa saltzea eta udal ondarea murriztea. Honek zentzua izan lezake, izatekotan, berehalako premia egongo balitz, zorra murrizteko udalean adibidez, edo beharrezkoa denean aurrekontua lortzea inbertsio handia egiteko azpiegitura batean, demagun, edo antzeko zerbait egiteko, baina orain, Getxoko udalean ez dago zorrik. Sobrakina handia da. Udal aurrekontua hasten ari da. Urtero hasten da aurrekontua udalkotzaren ekarpenekin batera, beraz, ekonomikoki eta finantzaren ikuspegitik udalondarea saltzeak ez du zentzurik. Horregatik, EH Bilduren mozioaren alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Eguno. Bueno, nos ha sorprendido. Harrigarria da, EH Bilduk mozioa aurkeztea. Eta oinarritzea beratziko etxebizitza planean. Gaur egungo araudian oinarritu beharrean. Hala, lurzoruaren udal ondarearen figura 98tik dago araudian. Orduan onartu zelako 20/1998 legea. Eta araudi horretan esaten zen udal titulartasuneko ondasunetik bereizitako ondarea dela. Data horietan, jada ezartzen zen lurzoru eduki behar zela ekimen publikorako eta bereziki babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzeko edo interes sozialeko beste helburu batzuetarako eraikitzeko. Beste lege batek hori urratu zuen. Eta lege berriago horrek sakontzen du alderdi horietan eta helburu orokor hori ordezten du beste batekin. Helburua da Euskal Autonomia Erkidegoko ondarea ordeztea eta etxebizitzaren merkatua arautzea. Helburuak zehazten dira egungo legean eta lege horrek udal ondarea arautzen du eta helburuak hauek dira 112. Artikuluan jasotakoak. Hiri garapena erraztea da helburu bat eta horri buruz ari gara eztabaidatzen hain zuzen ere. Helburua ez da lurzoru batzuk edo besteak erabiltzea espekulatu nahi delako eta ez delako nahi etxebizitza eraiki. Guk etxebizitzaren merkatu arautu nahi dugu eta hiri eta lurralde garapena sustatu nahi dugulako. Ekimen publikoa sustatu eta lehenetzi behar da. Batez ere, babes ofizialeko etxebizitzak eta beste erabilera batzuk lehenetzi behar dira. Lurzoruaren merkatua arautu behar da. Eta 115. Artikuluak esartzen du, zuzkidura publikoetara bideratuta ez dauden lurzoruak bideratuko direla ahaldela eraikitzera etxebizitzak baldin eta babes publikoko araubideren bat badute eta gainera airegintza obrak lehenetsiko dira bizitokietan. Zeinetan babes publikoko araubideren bat ezarrita dagoen. Gainera, ezartzen dira beste helmuga batzuk, helburu batzuk, adibidez, ondaren jabetza lortzea, tanteo eta retraktopean dauden lursaiak, zuzkidura publikoak dituzten guneak, narriatutako guneak, lurzoruaren erosketa publikoa jarduerak egiteko, interes publikorako, birgaitzea ondare historikoa edo eraikitzea, birgaitzea eta hobetzea ekipamendu kolektiboak. Eta azkenik, ezartzen da prozedura udal ondarea besterentzeko lehiaketa publikoa dela eta esaten da debekatzen dela besterentzea ondareak baldin eta zuzkiduratzat zailkatuta badaude eta beste zenbait zehetasun jasotzen dira araudi horretan. Eta aipatuko baduzue 2009ko plana, hasten duzue planaren barruan aipatzen dela egokitu behar dela hori apoarekin. Eta zehaztu behar dela zein lekutan egingo diren zein hirigintza garapen. Eta jarduketa zehatzetan 5. puntuan
besterentzia aipatzen du eta esaten du enkante publikoa egingo dela eta permutak egingo direla legez baimendutako kasuetan PMSko lursailak baldin eta etxebizitza librera bideratuta badaude. Helburua izango dela eraikuntzarekin lotutako udalondarea askatzea. Babeseko etxebizitzak egiteko gure ustez, EH Bildu ez da ari arobide juridikoaz. Agian, helburu ez delako proposamen bat egitea baizik eta zer leporatzea. Gainera, leporatzen digute hori datuak eskutatuz, ez da ezer zehazten. Eta galdetzen diogu geure buruari, EH Bilduk esaten ote duen, Getxoko udalak saldu dituela egiezinak, bete gabe ezarritako sedea. Legeak ezarritako sedea urratuz eta hori ala bada eta hori esan nahi baduzue. Mozio ez da gure ustez bidea, hori txalatzeko, oso serioa delako. Gunon egongo gara, guk defendatuko dugu lege esparrua, eta hori bateragarria da, nola ez? Sailburuak esandakoarekin, itxaso sailburuak esandakoarekin, ez da nahaztu behar eta zorrotzak izan behar dugu, aipatutako honetan. Helburua ez delako izan behar herritarrak nahaztea, ezin dugu konpromiso hartu. EH Bilduk esandakoarekin lege esparrutik harago doalako, eta kaltegarria izan daitekeelako ondare interesetarako. PMSko suskidurarako eta hortaz inbertsioak egiteko etxebizitza publikoan. Arazoa ez da lursail batzuk saltzea, baizik eta zer egiten den horrekin guztiarekin eta nola bideratzen den hori babeseko etxebizitzak egitera. Eskerrik asko, Andrea jauna. Delante. Eskerrik asko alkate Andrea, Alderdi Popularratik uste dugu hemen daukagun arazoa eta oro har Euskal Herri osoan daukaguna. Azken finean araudi prozesuaren emaitza dela eta hau azken finean esan izan digute, ezta? Badaukagu horretarako legeria, baina lege gehiegi ditugu. Eta azken finean jada ditugun, legeetara egokitu beharko dugu hau. Kanona jartzen da, eremu tentzionatuetarako, alokairurako Pairurako arazoak eta ditugu, baina oroar badaukagu apo bat saiatuko dena nolabait diru-sarrera eta gastuekin parekatzen arazo konpontzeko behar duguna, gidalerro batzuk ere markatu dira Getxoren garapenerako. Eta beraz gaur egun mozio hau ekartzen zaigu beharrezkoa iruditzen. Eta araudia garatuko bagenuk ere ez duk onurarik ekarriko eta azken finean hori erakutzen ari gara gure udalerrian. Eskerrik asko, González jauna. Bueno, egunon berriro. Beti bezala, rolloa prest daukat, baina lehenik eta behin esan beharra du guk badugula Jaurlaritzarekin akordio bat 2017 geroztik etxebizitza publikorako lursaila garatzeko, etxebizitza publikoa lokairuan, sinatutako akordio bat daukagu. Argazkiarekin eta dena. Horren harira hainbat lursail garatu dira, Sarrikobasoko unitatea, edo beste ez da hori beden zehatz, baina horti hola deitzen da. Eta harritzen hau ikusteak ez duzuela ezagutzen indarrean dagoen hitzarmen hori, publikoa dena, publizituta, prentsa oharrarekin, danarekin, 2017. Eta azken finean, esango nuke zuek gainera badakizuela. Hau existitzen dela, baina modu interesatuan egin duzuela. Bestela ez likoke horlako moziorik ikustea. Eta esan beharra dugu baditugula kezka hauek eta gainera gure planean hau jasotadako eta zuek esandako egingo bagenu malbertsazioa izango litzateke nagusita galerak sortuko lituzke udalerako. Udalari lurzoruak ematen zaizkio, lurzoru eraldatuen 100% eta indarran dagoen legeria hartzen da kontutan. 110%koa zen duela urte batzuk eta orain 115%koa. Eta horrela toka daitezke zenbait partzela modalitate desferentitan eta txartean legoke etxebizitza librerako lurzorua. Egindako eta saldutako azkenei erreparatuz gero, prozedura publikoa erabili da, zozketarako lehiak eta prozedura erabili da.
Eta gure helburua da ekonomikoki dirua batzen joatea eta beharrezkoa denean lurzoru publiko kudeatua izango du, hau da eraikitzeko lursaiak. Eta azken finean, gu Getxo Estarmudura oso konprometitu gaude lurzoru publikoaren eskarari erantzuteko. Eta 4 udalek, baino ez daukate autonomia akordio osoan jasota bizeksarekin duten akordioa eta lurzoruaz gain baliabide ekonomikoa jartzen duten bakarrak gara, hau da, dirua jartzen duten bakarrak. Alokairurako etxebizitza publikoa eraikitzeko. Eta azken finean, EAJ eta PS buruan zuten gobernu taldeek lortu dituzten. Lortu zituzten akordioi esker izan da. Eta gainera, honen bitartez, etxebizitza librea eraiki dezakegu etola baliabide ekonomiko batzuk gehiago izango ditugu. Eta gainera, etxebizitza librea izateko, edo beto esan da, etxebizitza duina izateko eskubidea, ez da mugatu behar. 4 hormatara edo sabaia izateari ekipamendu sare bat ere eskatzen du. Eta hori azken finean gizarte moderno eta aurreratuaren isla da. Eta esan bezala, hori da guk izan nahi duguna. Ez gara etxebizitza kontuaz bakarrikari, baizik eta ekipamendu publiko, ez, hoiek egiten dute hiria eta hoiek hobetzen dute pertsonen bizikalitatea. Horregatik jarraituko dugu besterentzen lursaiak, udal modura horietan ezin dugunean garatu beste ezer legeak ekiditen duelako. Eta finantzatuko dugu legeak behartutako tokietan egin beharreko eraikuntza lan guztia. Legeak ala behartzen gaitunen esan bezala. Eta bukatzeko edozein etxebizitzarako eskaintza guretzat, lursaien eskaintza, eta hau beti esan izan dut, etxebiden erregistratutakoa da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Rodríguez jauna. La verdad es que, hombre, algo debe picar, porque si no entiendo los derrapes y... Bueno, ez dut hau bezalako derraperik eta inon jartzen ez duenik irakurtzeko afiziorik ulertzen, bai, ados gaude, etxebiderekin sinatutakoarekin. Udalak nola egin duen kudaketa, lursoiarena eta bar, bai. Baina badakigu era berean ez dela egia. Hasieran pribatua zen etxebizitza ezin dela saldu da lursaia bakarrik saldaitekela, hori ez da horrela. Eta badakigu horrez gain, preferentemente hitzak ez duela obligatoriamente esan behar, legeriak minimo batzuk ezartzen ditu eta hemen akordio politiko bat eskatzen dugu. Akordio politiko modura bere horretan kasu bakar batean ere ez du legean ezarretakoa gainditzen. Akordio politikoa baino ez delako eta zuzen ere kontutan izan dugu, salbuespen bat momentu batzuetan ezinbesteko izango da. Esate baterako ze momentutan izan daiteke beharrezkoa eta kasu horretan zer egin behar da? Galdakako udalak esate baterako lurzoru publikoa zein pribatua saldu izan du, baina 40 etxebizitzarekin geratu da. Eta hemen saltzen ari gara kutxa inflatzeko eta gero ikusteko noiz egiten den etxebizitza plan bat, apo honetzi ostean, eta noiz honetzikote den. Eta horregati diogu, gerori egikaritu egin behar da eta bien bitartean lurzoru publikoa saltzen ari gara horretarako. Beraz, esan dezakezue nahi duzuena, baina legeak ez du galarazten esaten ari garena egitea. Eta are gutxiago konpromiso politikoa hartzea. Hori legeak ez du galarazten, derrapeak egiten ari zarete. Esan duzuelako hemen gaudela asmotxarrez eta akusazioz, hemen ez gara inor akusatzen. Ari, baina ikusita alderdi sozialistaren derrapeak, ez dakinik, bentanillatik kanpostu bukatu txiripaz, baina ez diogu hori. Legeek diote akordio politiko bat har dezakegula, baina legeak gutxieneko batzuk baino ez ditu barne hartzen. Eta ezartzen du baita ere zuzenean terrenoak sal daitezkela. Eta esaten da baita ere, etxe bizitzak modu pribatuan zeinetan eraiki aldire, baina esaten da formak desberdinak izaten direla kasu hoietan. Horregatik diogu, baina zertaz ari gara. Guztiok irakur dezakegu lerro artean, baina konpromiso politiko batez ari gara. Hau da, dena posible den neurrian, ez da terreno publikorik saltzen edifikazio pribaturako. Beraz, gutxienez, tarte honetan, ez da, merkatuari erreparatuta. Gainerako aitzakia dira. Ez dago legerik galarazten dizuenik akordio politikorik hartzea, hemen esaten dugun bezala. Eta bestela, ez dakit, teknikariek esatea, akordio politiko horrek ze partetan
urratzen duen legeria. Beraz, guk eskatzen dugun bakarra da lurzoru publikoa ez saltzea bertan etxe bizitza, alokairuko etxe bizitza eraiki bada ere. Hirigintzako tramiteak egin behar badire ere aldez aurretik. Ez saltzea, eta punto. Eta konpromiso politikoa da, legeek ez dut esaten egin ezin denik. Beste norbaitek? Ez? Bai, Gonzalo Diagno. Bueno. Amaieratik hasiko naiz. Akordio politiko bat har daiteke edozein gairen inguruan. Edozein inguru abarren inguruan. Baina gero, errealitatean, islatu ezin bada, ez du esertarako balio. Gero egikaritu behar da, gero teknikariak sartzen dira, beraien legeekin, juristak eta bar. Eta akordio politikoarekin geratzen gara, baina eskegita, zer egin gabe. Bueno, besterik gabe. Berriro diot. Mozio hau etxe bizitzari buruzkoa da, eta apoa gogora ekarri behar dut. EH Bilduk ezezko eman zion. Eta kasu honetan diote EH Bildurena, mozioa beraiek aurkeztu dutelako, Elkarrekin Podemosek ere bestela ezezko bozka eman zuelako. Eta, gaur egun ikusten badugu zer lurzoru dauzen eskuragarri ikusiko dugu gure ibilbide horri bakarra apoa dela. Etxe bizitza libreaz tasatu, babestu, alokairu zeinezkoak zein txoskidurazkoak egongo dira, apo berria garatzen denean. Eta horren ostean etorriko da etxe bizitza plana, eta ez alderantziz. Apo berria beharrezko diren determinazioak barne hartzen ditu. Etxe bizitza publikoa alokairuan izan alizateko modu bideragarrian eta jasangarrian. Eta horrela hori bezalako lurzoru guztiak erabiliko dira etxe bizitzak egitera, interes sozialei erantzunez. Eta hoien salmentatik lortutako baliabideak, hain zuzen ere, eraikitzera bideratuko dira. Programa desberdinetak eta behar izan publikoa kontutan hartuta. Horregatik, mozio honen kasuan, eta kontutan izan da gainera, mozioaren funtsan bertan ere esaten dela. Ni proposatzen dizuet, apoari baietz bozkatzea behin betiko onarpenerako dakagunean. Eskerrik asko. Beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, onda, 85. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa aurrentzako guneetan alkohola. Moción del Grupo Municipal Elkarrekin Podemos sobre consumo de alcohol y tabaco en espacios infantiles. Cuando quieran pueden proceder. Señor Benito, adelante. Procedo a leer la moción. Según datos de la encuesta Estudes de 2023, el alcohol es la sustancia... 23an egindako Estudes inkestako datuen arabera alkohola da 14 eta 18 urte bitarteko neraben artean gehien kontsumitzen den substantzia psikoaktiboa. Gaur egun kezkagarria da joera aldaketa eta pandemiaren ostean nabarmenki egin du gora gazteen kontsumoak. Gogoan izan behar dugu alkoholaren kontsumoa baliozkotzat jotzen den inguruetatik ibiltzea arrisku faktore handia dela adingabeentzat. Ildo horretatik, lege esparruan, lege aurreproiektu bat lantzen ari da alkohola kontsumitzea bultzatzen duten inguruetatik babesteko adingabeak. Zenbait neurri hartuko ditu barne besteak beste, haurrentzako ekitaldietan, eskola inguruetan eta adingabeentzako aisialdiguneetan publizitaterik ez agertzea eta kontsumoa debekatzea. Horiek horrela, aintzat hartzekoa da gure udalerriko aurren jolastoki ugari tabernetako terrazandien aurrean daudela non alkohola kontsumitzen den. Horrez gain, zoritxarrez, ohikoa da aurrentzako gunen barruan edo ondoan helduak alkohola edaten egotea. Aipatutako etorkizuneko legeriari dagokionez eta adingabeen artean osasuna dagokionez, legeriari dagokionez eta adingabeen artean osasuna bultzatzeari naiz alkoholaren kontsumoa prebenitzeari dagokionez, uste dugu udalak zenbait neurri hartu behar dituela jada indarrean dauden ez gain. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu udalbatzari. Bat, Getxoko udalak aurrentzako guneak eta inguruak alkoholik gabeko gune izendatuko ditu seinale batzuen bidez eta gogoraraziko du debekatuta dagoela bertan erretzea. 2. Getxoko udalak herritar guztiei zuzenduta dagoen sentsibilizazio programa bat antolatuko du 25. urterako eta nabarmenduko du aurrentzako gunetan alkohola edo tabakoa ez kontsumitzeak duen garrantzia. Dago.
proponemos los grupos EAJ y EAJak eta PSek zeharkako hau proposatzen dugu hitzez hitz. Ez dugu eta horregatik ezin izango dugu itzuli. Barkatu eragozpenak. Para 2025 una campaña de sensibilización dirigida a toda la población sobre la importancia de no consumir alcohol y o tabaco en espacios infantiles. Onartzen duzu? ¿Se aprueba? Onartzen da? Defentsara pasako zara. Vale. Bueno, traemos hoy a este pleno una... Gaur, osoko bilkura honetara ekarri dugu mozio, hau. sencilla de aplicar y que Nahiko erraza dena aplikatzen eta onuragarria dena denontzat, bai helduentzat, bai txikientzat. Eta proposamen hau egiten dugu, aurretia eslan egiteko, Osasun Ministeriotik lantzen ari dena, alkoholaren kontsumoa prebenitzeko eta adingabengan duen eragina prebenitzeko. Aspaldi ikusi dugu, prebentzioaren eremutik, ikerketa asko daudela eta programa asko daudela, sustantzien kontsumoa prebenitzeko. Eta ikusi da, testu inguruek eta gizarte ingurunek eragina dutela. Eragin nabarmena dute kontsumo datuetan. Hortaz, testu inguru horietan eragiteak edo eskuartzeak gero eta garrantzia handiagoa du plan eta estrategia horietan guztietan. Diseinatzen direnak alkoholaren kontsumoa murrizteko helduen artean eta alkoholismoaren arriskua murrizteko gazteen eta adingabeen artean. Jakitun gara, eta eztabaida hau oso zabala da, baina jakitun gara gure gizartean alkohola normalizatuta dagoela. Gure aisialdietan eta aisialdi denboran alkohola oso presente dago. Eta eztabaida genezake egokia den edo ez gure aisialdian beti alkohola egotea eta beti edari alkoholdunak edatea. Baina eztabaida hori noski harago doa. Gaur proposatzen duguna, gutxieneko zeo zer da, minimo bat da. Saiatu beharko ginateke edari horiek saiesten aurrenguneetan. Besteak beste, parkeetan gure udalerrian. Azkar egiten badugu gure udalerriaren erradiografia, ikus dezakegu ez direla gutxi aurguneak, zeinak terrazen gune bat duten oso gertu. Hau da, oso gertu daude terrazak umeen gunen gandik. Adibide bat, Geltoki plaza, San Nicolás plaza, Bidezabaleko parkea, Eskolen plaza areetan, Santa Eugenia plaza, Sake plaza, Santa Eugenia kalean bertan parke txiki bat dago aurrentzako, terrazak dituena gertu, eta adibide asko daude oro har gure udalerrian. Mozioan esan bezala, horrek zer eragiten du ba, maiz? Pertsona asko edaten dutela aurren ondoan. Ez fede txarrez, baizik eta ez dutelako pentsatzen, eta ez nahita askotan aurren gunetara hurbiltzen dira edaria dutela eskuan edo erretzen daudela. Eta inguruko bankuetan jesartzen dira alkohola edo tabakoa kontsumitzaldera. Kongresuan, laster ziurazki lege proiektua aurkeztuko da alkohola eta tabakoa debekatzeko gaur guneetan eta eskola inguruneetan tabakoarekin gertatzen den bezala alkoholarekin egingo da. A priori, legegintza proposamena oso interesgarria da guretzat, baina ondo dakigu, horrelako neurriek maiz zailtasuna dutela, hau da, zaila izaten da hori lurreratzea gizartean. Hala, harrera ona izan dezaten neurriek eta eragin positiboagoa izan dezaten, interesgarria iruditzen zaigu, getxoren kasuan aurrea hartzea, prebentzio jarduerekin eta ohitura osasungarrien sustapenarekin. Horretarako oso formula antzekoa proposatzen genuen. Getxo kirolaken eta areetako eta rigunagako ondartzetan aplikatutakoa errepikatzea proposatzen genuen. Kartelak eta sentsibilizazio kanpaina. Emendakinean proposatzen zaigu kanpaina besterik ez egitea sentsibilizaziorako. Gure ustez, kartelak baliagarriak izango lirateke kanpaina luzeagoa izan dadin, baina ez dugu uste desadostasunerako arrazoia denik ez onartzeko eta adostasunik ez lortzeko osoko bilkura areto honetan eta horregatik adostu dugu eta onartu dugu aurkeztutako zeharkakoa. Bueno, recientemente tuvimos... Berriki, aukera izan genuen, gure iritzia emateko honen inguruan. Alkoholaren prebentzioaz hitz egin genuen, eta adingabei zuzendutako
gunetan alkohola prebenitzea saritu ginen, Gernika Parkearen inguruaren zuzen ere. Eta aukera izan genuen araudi esparruaz mintzatzeko eta lege horre proiektuari buruz hitz egin genuen alkoholaren kontsumoa prebenitzeko eta adingabeen duen eragina prebenitzeko legea saritu ginen. Eta horrez gain, euskal araudia dago mendekotasunak prebenitzeko. Lege hori da 1/2016 arreta integrala emateko mendekotasunei eta drogo mendekotasunei. Hala, Alderdi Popularrak proposamen bat egin zuen, mozio batean, eta aurka bozkatu genuen, ulertzen genuelako, araudi esparruak ez zuela debekatzen alkohola edatea parkengandik hurbil daudenean tabernak, baina interpretatzen genuelako legearen helburua ez dela hori sustatzea. Eta esparru horretan lan egiten dugu plangintzak eta estrategiak esartzen ditugunean. Izan ere, mendekotasunen 7. planean, 23-27 epe mugarako, hildo asko jasotzen dira, eta hildoetako bat da inguruneak sustatzea, jarrera osasungarriak sustatzeko eta sustantzien kontsumoa prebenitzeko, barne hartuta egiturazko neurriak, hain zuzen ere, eskuragarritasuna eta eskaintza murrizteko. Hala eta guztiz ere, eskerrak eman nahi dizkiogu Elkarrekin Podemosi, emendakina onartzeagatik eta zehaztapen bat egin nahi dugu edukiari buruz, jatorrizko edukiari buruz. Hala, alkoholaren kontsumoa prebenitzeko lege aurre proiektuak ez du zertan izan behin betiko testua. Ez da egungo bertsioa behin betikoa izango, baina ez da debekatzen alkoholaren kontsumoa aurrentzako espazioengandik hurbil dauden espazioetan eta ez du definitzen zeintzuk diren aurrentzako espazio horiek. Ez du definitzen zer den aurrentzako espazio bat. Hala eta guztiz ere, proiektuak ezartzen du, arau astearina dela, kontsumitzea alkohola kirol espazioetan, aisialdi espazioetan, edo ikuskizun publikoetara bideratutako espazioetan baldin eta adingabeentzat antolatu badira ekitaldeak. Eta ez da gauza bera, hori esatea edo mozioan esaten dena. Aurrentzako espazioak edo ingurunean. Guk uste dugu horrek segurtasunik eza sortzen duela juridikoki eta horre proiektutik arago doala, horregatik zeharkakoa proposatu dugu izan ere. Garrantzitsua da gure ustez egin izan dugun bezala, 25erako programatzea, kanpaina bat, sentsibilizatzeko horren inguruan eta herritar guztiei zuzendutakoa. Garrantzia emanez alkohola eta tabakoa ez kontsumitzeari aurgunentzat eta adingabei zuzendutako espazioetan. Hori ala da, naiz eta prestatzen ari garen mendekotasunen aurkako lehenbiziko plana. Hala, debekurako mugak legean ezarri behar dira, baina sentsibilizazioa da guk egin dezakeguna, eta hori garrantzitsua da baterako hausnarketa bat egiteko eta pentsatzeko nola erabiltzen ditugun espazioak eta pentsatzeko zer nolako hezkuntza eta heziketa ematen diegun aurrei gure ekintzekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Barañano jauna. Bai, egunon. Ulertzen dugu mozioaren atzean dagoen kezka eta onartzen dugu garrantzitsua dela adingabeen artean alkoholaren kontsumoa prebenitzea. Hala ere, uste dugu espazio horiek alkoholik gabekotzat jotzeko proposamena onarketa sakonagoa merezi duela. Izan ere, uste dugu aukera orekatuagoak eta eraginkorragoak egon litezkeela. Hala nola, alkoholaren eta tabakoaren kontsumoaren arriskuen inguruko heziketa eta sensibilizazioa indartzea, eta dauden araudien aplikazioa hobetzeko. Ikusita, aurkeztutako zuzenketa transakzionala guk proposatzen dugun bidean doala alde egingo dugu. Ederto. Beste nor... Amaituzu? Vale. Beste norbaitek? Eraurtza jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Lehenik eta behin, ez nuen pentsatuta hauze esatea, baina entzun ostean. Sozialistak esandakoa. Eta Gernika Parkeko ambiguari buruz esandakoa entzun ostean. RKE kafetegia lizitatu zenean ez nuen hori ikusi. Bertan alkohola saltzen da eta ez nuen ikusi horrelako jarrerarik sozialisten artean lizitazio hori egin zenean. Atzo bertan, zazpirak eta laurdenean, ama bat zegoen
ardo zuria edaten eta edoskitzen bere aurra, gauza hori gertatzen direla ematen du. Hemen bizi gara eta kultura hau daukagu, alkohola dago lotuta gure bizitzarekin, gure ospakizunekin, eta hori aldatzea ez da hilabeteko lana. Epe luzerako zer da, eta oso zaila da aldatzen. Ohiturak direlako. Eta zalantzarik gabe neurriak hartuko ditugu eta hartu beharko ditugu alkohol arazo garrantzitsua dugulako gure gizartean eta gainditu beharko genukeelako hori. Harrigarria izan da lehenbiziko paragrafoa. Eta, kendu denez, alde bozkatuko dugu. Lehenbiziko paragrafoa gure ustez, arriskutsua zen, jakinda non bizi garen, eta kontuan hartuta zenbat taberna eta ostalaritza establezimentu dauden, orain helburua ez da izan behar horien aurka egitea, eta gure sozializatzeko modua erabat aldatzea, hori ez da helburua. Sozializatzeko modu hori urte askoan elikatu dugu eta horrekin bizi izan dugu urte askoan, baina zer esan nahi dizut horrez gain? Aita batek uste badu bere semeak edo alabak ez duela ikusi behar alkola, beste espazio batzuk izango ditu bere aurrak eramateko. Nik uste dut, ezin ditugula behartu gurasoak aurrak leku batzuetara edo bestera erabatera. Gurasoek nahi duten bezala esten dituzte bere seme alabak, beraz, behartzea aurrak ez eramatera, plaza batera, terrazak daudelako edo aperitibo hartu nahi dutelako, gurasoen erabakia da, eta nik uste dut gurasoek badutela zer esan, nik horretan. Epe luzera, noski, udalaz gaindiko erabaki bat da, eta hori egikaritu beharko dugu udalaz gaindiko instantzietan alkoholaren kontsumoa geldiarazteko. Edo sentsibilizazio handitzeko eta aurrei eragiten dien arriskuaz jabe daitezen herritarrak, baina zer esan nahiko nuke. Herrialde batzuetan aurrek debekatuta daukate tabernetara sartzea. Ingalaterran adibidez, eta arazoa berbera da. Ez dezagun pentsatu orain hori konponduko duen ikarasoa. Aurrek debekatuta daukate sarbidea tabernetara Ingalaterran adibidez, eta edaten dute guk baino gehiago ere bai, eta bere herrialdetan ez dute aukerarik tabernetara sartzeko. Baina mozioa aldatu denez, eta orain geratu den bezala geratu dela ikusita, alde bozkatuko dugu esan bezala. Uriarte jauna. Alkatandrea. Hemendakin bat aurkeztu dugu, eta onartua izan da, beraz, lege barri bat garatzen dago, esan den moduan, lege hori indarrean egon arte, eta bere araudia ezagutu arte, ekintza batzuk aurreratzea ez dela egokia uste dugu. Baina, gai honi buruzko sentsibilizazio kanpaina bat egitea, hori bai egoki ikusten dugula, hori proposatzen dugu eta hori egingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Labur. Egia da. Aurre proiektua aipatu da, eta arriskua daukagu. Hipotesiak aipatzen ditugulako beti, ez dakigu noiz onartuko den, konfiantza daukat. Nire taldeko kideok eta beste kongresuko kideok lan egokia egingo dutela legea behin betiko onartzeko. Eta ahalik eta babesleena izan dadin legea gai hauetan. Ez dugu zehatz-mehatz ezagutzen legeria, legea ez dugu ondo ezagutzen, hori hala da, baina bibliografia dago alkoholismoa prebenitzeko, eta argia da legeria, eta gero eta gehiago nabarmentzen da, testu inguru horiek bultzatzen dutelako alkoholaren kontsumoa. Horrez gain, mozioaren jatorria ez da soilik kezka bat, kezka politiko bat, pertsonala ere bada, baina eztabaida bat izan genuen urrian Gernikako parkeari buruz, eta horregatik, eta ikusita eta postuta adostasuna zegoelako nahiko zabala, eta ados denez ez zela egokia taberna bat jartzea mozio ekarri nahi genuen, beste neurri batzuk proposatzeko proaktiboagoak direnak, eta eragin txikia izango dutenak, baina lagungarriak izan daitezkeenak, sentsibilizatzeko gai honetan. Lorza jaunarekin ados nago, beharrezkoa da hausnartzea alkoholaren arazoari buruz gure gizartean. Erantzukizuna ez da soilik gurasoena. Guraso batzuek agian ez duten nahi bere seme-alabak testuinguru horietan estea, baina aukera izan behar dute aurparkeetara joateko.
En cualquier caso... Horrelakorik ikusi gabe edonola ere, eskerrik asko zeharkakoa aurkezteagatik eta adostasuna lortu dugulako, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbait. Bozketara pasatuko gara orduan. Mozioaren aldeko bozka, hau batez, onartua geratzen da. Eta honez beste galdera eskaeren tartera pasatuko gara. Zagit galdera eskaerarik, bai? Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Azkenengo osoko bilkura da urtea amaitu aurretik eta zorionak esan nahi dizuet guztioi eta herritar guztiei. Gabon zoriontsuak opa dizkizuet eta urte berri on. Espero dugu zoriontsua izatea 25 eta alkoholik gabekoa izatea 2025. Eskerrik asko guztioi. Bueno, nire aldetik ere bai. Egu berri zoriontsu eta urte berri on bat opa dizuet. Deskantzatu hartzen mari badituzute oporrak eta bueltan elkarrizketan gehiago aritzen garen. Eskerrik asko guztiai eta ondo pasa, gaunetan.